Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon azaroaren 28 da Gregoriotar egutegiaren urteko 322. Eguna da. 323. bisurteetan. Eta 33 egun falta dira urtea amaitzeko. Iru, zenbat iru, Bueno, guk ere, irukotea osatzen dugu hemen. Eta irunaka kontatuko dizkizuegu beraz gaurko egunez aipatu beharrekoak. Adibidez, hiru musikari aipatu behar ditugu. Gaurko egunez 1932an jaiozelako Gato Barbieri, argentinar jazz saxofoi jotzaile eta musikagile. Gaurko egunez zendu zen Roberto Gómez Bolaños, Chespirito, mexikar aktore, idazle, gidoilari, musikagile zuzendari eta telebista ekoizlea. Eta gaurko egunez jaio zen 1905an Jose Sáez Garmendia, Pepe Andoainez izenez ezaguna Gipuzkoar, irakasle eta musikaria noski. Oso ondo bagoazen beste hirukoaren bila. Goazen! Dauden pasarte ilunak, bizirauten alegintzen, identitate ukatuak, rialde katalanak, Galizia, Andaluzia, Irlanda eta Eskozia, Bretaña, Gales herria, Sahara edo Sardina, Kurdistan eta Korsika, munduan asko bezala bidez bide bagabiltza. Independentzia aipatuko dugu, abestia hau entzun da. Gaurko egunez 1821 Panama Espainiatik independentziatu zen. Azaroaren 10ean hasi zen prozesua Los Santos hiriak Espainiarekin harremanak hautsi zituenean. Ondoren beste lurraldetara zabaldu zen ekintza eta azkenean Simon Bolivarren Kolombia handiari batu zitzaion Panama. Eta gaurko egunez, baita ere 1921 Albania Otomandar imperiotik independizatu zen. Vlogen aldarrikatu zuten 6 egun geroago Vlorreko batzarrak Albaniako lehen gobernu osatu zuelarik. Ismail Kemalik eta Zaharren kontseiluak plegnia zuzendua. Eta gaurko egunez, Mauritania Frantziatik independizatu zen. 1960 zen eta bi herrialdeen arteko akordio baten bidez lortu zuten independentziaren ofizialtasuna. Aizu, fisika interesatzen zaizu, nahi gehiagia esango Bueno, egia esan, naizela oso aditua, baina hemen goza interesgarri bat topatu dut. Gaurko egunez, 1954an Enrico Fermi hiltzela, italiar fisikaria, lehen erreaktore nuklearraren garatzaia, eta 1928ko fisikako Nobel sariduna. Hemen beste bat, Russell Alan Hulse, estatuatuar fisikaria, 83an fisikako Nobel saria. Gaurko egunez, 83ko fisikako Nobel saria gaurko egunez jaio zen 1950an. Antza denez, lehen pulsar bikoa aurkitu zuen 1974an geroago PSR 1913 esango zitzaiona. Eta ez zuen Nobel saria jaso, baina gaurko egunez hiltzen baita ere Daniel Chalong, frantziar astronomo eta astrofisikaria. Izarren fotometria eta sailkapenaz eta ozono geruzaren neurketaz arduratu zen bera. Ogorkiloturik gaude, izonak badu ingurulatz bat, menperatzeko premia, urruka hortan bizi da eta hori du bere egia, ekin ta ekin bilatzen ditu saiatze hortan, ezin gelditu jakintza eta argia.
jakintza eta argia, bide ilunak nekez aurkitu, lege berriak noizbait erditu, hortan jokatuz bizia, hortan jokatuz bizia. Goazen beste hirukote baten bila, Challengek izarrak bilatu zituen eta guk zineman topatu ditugu. Gaurko egunez, 1907 Louis B. Mayer txatarra saltzaileak burlesk lokal bat erosi eta bere lehen zinema aretoa ireki zuen. Txatarra saltzailea Inigo, gogoz esan dizu. Bai, eske txatarra bada hitz bat ola hau bete hitz uzten dizuna, ez? Bai, liteke. Txatarra eta marmitako, bai, egia da, Louis B. Mayerrek lokalak zuen ospe txarra gainditzeko film religioso bat estrenatu zuela, From the Manger to the Cross, askatik gurutzera. Urte gutxiren buruan, Mayer 5 zinemen jabea zen, eta Nathan H. Gordonekin Gordon Mayer elkartea sortu zuten. Zinema munduan ospe hartzen joan zen, eta azkenean, 1927an, Oscar sariak sortu zituen. Zinemazalea morratua zen Louis B. Mayer. I'm not getting over it. Darling, is it cool? From starving when it comes to this. I guess we're in time. If you're getting yourself well for me. Zinema irukoteko lehen osagaia badugu, aipatu dizuegu, baina Louis B. Mayer aipatuta, Oscar sariekin jarraituz bigarren atopatuko dugu. Izan ere, gaurko egunez jaio zen Alfonso Cuarón, Mexiko hirian. Mexikar zuzendari eta gidoilariak birritan irabazi du Oscar saria. Gravity 2013ko pelikularekin eta Roma 2018ko filmeagatik. Bere belaunaldiko zinemagile mexikarren hirukote ospetsua osatzen du Guillermo del Todo eta Alejandro González Iñárriturekin batera. Azken urteotan nazioartean ere garrantzia lortu dutenak. Ara, hirukotea horrere, baina nik guk hasi dugun hirukoa osatzeko beste aktore bat aipatuko dizuet, bai? Ed Harris aktore handia. Gaur bere urtebetetze eguna da. La Roca pelikulan ikusi genuen besteak beste. Eta orain haserrea eragin dizkiguten hiru gertakari. Lehenengoa 2004ko azaroaren 28an Txileko diktaduran torturatutakoen inguruko txostena argitaratu zuen gobernuak. Bertan Augusto Pinocheten erregimenak egindako legez kanpoko atxiloketa eta tortura kasuak zerrendatu zituzten. Salvador Allenderen gobernuaren aurka estatu kolpea jo eta 17 urte luzatu zena. 3.000 hilketa eta esagerpen eta 35.000 tortura kasu baieztatu zituzten. Eta orain bigarrena, gaurko egunez duela 250 urte, 1575ko azaroaren 28an, garrotez exekutatu zituzten Miguel Zubiri eta Maria Joan Iruñean. Sorginkeria egotzita, hil aurretik ilea moztu zieten eta hil ostean gorpuak erre zituzten. Eta hirugarrena, haserre egoteko modukoa duela 87 urte, gaurko egunez, Iruñan pertsona bat atxilotu zuten, Iruña kafetegian gerra albistegiaren ondoren irratian jarri zuten Espainiako ereserkiarekin, etzela zutitu eta besoarekin etzuelako faxisten agurra egin. Atxilo eraman zuten guardiek esan zuten labana batez guardia bat ukabilan zauritu zuela eta bere burua zauritu zuela autotik erorita. Epaiketan esan zuen edanda zegoela eta ez zuela ezer gogoratzen. 12 urte eta egun bateko espetxe zigorra ezarri zioten. Espainiako ereserkiarekin ez zutitzeagatik. Zalantzarik gabe haserrea sortzen digu bai.
behintzat haserrea uxatzeko antidoto onena badaukagu. Eta hori zer da, gure gonbidatuak. Gaur Amaia Irazabal aktore eta sortzailea etorriko da. Agenda ere prestatu dizuete eta Gota Lab proiektua ezagutuko dugu gainera. Julen Eiarramendi eta Utzi Ugarte etorriko dira, urtzik egindako Ama lana aurkeztera. Entzuleok, azaroak 28 ditu gaur eta ostirala da. Ongitorri guztioi bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok, Oiana Maritorenak egunon. Egunon! Eta zuekin Goiuri Ezeiza Arandia egunon. Egunon! Izketan ari zaizuena, Iñigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 1069 garrena du. Goizak 10 eta 17 minutu izango ditu 2 segundu barru. Azaroak 28, beraz, ila bukatzeko ere egun 2, baina guezkara 2, 3 gara urrengo 2 orduetan, zuekin bat egiteko asmotan ongietorri guztioi, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Puede que me deje llevar, puede que levante la voz, puede que me arranque sin más, a ver qué me dice después. Quiero ser tu perro fiel, tu esclavo sin rechistar, que luego me... Entzuten ari zareten hau, Ismael Serranoren azken singela da, baina ez da berea. Extremoduroren Sopaiasoren bertsioa egin du kantautore madrildarrak. Egia esan nik ideia ikusi nuenean pentsatu nuen, ze necesidade. Baina gaur entzun dut eta polita da. Espazen oso Sopaiaso ezagutuko, pentsatzen ezak Ismaelen abestia dela. Me tiemblan los pies a su lado, me dice que estoy desconocido, empiezo a pensar, a ver qué me dice después. Hementxe gure txatera begira egunon gaztiak, egunon ostirala, Oiana, ze ederra zure jerretxea, bai, egia da, alaranja hori oso ederra dela. Goiuriri just ikusten zaio, bai, dena ikuste ez dugulako nahi gorka. Nire maite duta da, bihar mintzodromoa urtero bezala, atxalden etxean bertso finala ikusi, teganden Gasteiza, bueno, plana kompleto. Eizue, aste bat Durangorako ze urduri kaka emango deu, Urrengo asten, xeetasun guztiak Durangoko azokatik, bai, antxibiliko gara. Oian ez dugu ikusten, ba hori, dena ikuste ez dugulako nahi gorka. Inigo eta Goiuriren nota 16. Eta Goiuri ondo pasa, etxean zeona. Etxean dionean, nekazal etxean. Nekazal etxean, egia da, gaur noa, lagunekin, bagoaz, asteburu pasa. Arazo bat eduki dugu, deitu digu etxearen jabeak eta esan digu barbakoa izorratu egin dela. Eta orduan ez daukagula barbakoarik eta gure planen artean bazegoen. Barbakoa hon bat. Eta zinduzu eraman? Nik ez daukagu. Zuko daukazu barbakoa bat? Mundu guztiak dauka, agian nien aizo hartu. Eta mundu... Horixari nintzen pentsatzen. Mundu guztiak dauka barbakoa bat. Baina, bueno, moldatuko gara, Erabaki dugu horrela... paella jan bat egingo dugula. Osondo, bueno. Ez? Barbakoaren egunean, barbakoaren ordez. Eta baduzue... Paella, bai, handago. Paella. Handago. Eta paellera? Paella deitzen zaio. Ez, bi gauza desberdin dira. Paella da,
Ontzian, untzuk, Ontzia. egiten duzun paella. Hori da, paella. Baina paella hori berotzeko behar den Bai. sua, Ah, hori bai, paellera. Hori paellera. Bai. Hori esan digu etxe jabeak, esan digu hori badagoela. Vale, bueno, ni saiatu naiz gaur hemendik arratsaleko lotara barbakoa lortzen. Ez, oinola, sai. Ze menu aldatu beharko genuke orduan. Ah, ja, oraindik erosketa Claro, egin gabe erosketa. zegoen. Eta, karo, eske... Ados, Bai. horrela izan da. Bai. Gaur egin behar dugu erosketa, badakizu atzo kontatu nuen, galderak egin dituen, hemen 11 pertsonarentzat zenbat sagardo boteia erosi behar diren, galdetu nizuen baita ere ginebraren gatik, oli askoaren gatik, zenbat fuet erosi behar genituen. Ez nuen galdetu eta honek ere zalantza sortzen dit, esnearen gatik. Badakizu nik ez udala kaferik hartzen, eta nik egia da, gustora asko, kolako hartzen dudala batzuetan. Eta orduan esnea erosi behar dut. Eta jende gehiagok ere hartzen du, baina beste batzuek adibidez ebaki hartzen dute, besteak kafesnea. Eta orduan esnea kalkulatzea oso zaila egiten zait. Zu pentsatu zuk bakarrik, 3 gosari dira edo bi? 2 gosari. Ez, 2 gosaritan botila ez ustuko. Ez. Nik, ez. Gaur hartu duzun kolakauak 200 mililitro zituen. Kristona zen gaurko kolakaua. Baina esne botilak litro terdikoak izaten dira, ez? Bai. Nik uste Bueno, dut, bizpairu botilekin bai, egiten duzuela asteburu hori da. guztia. Bai. Ze bakiak ez du ia esnerik konsumitzen, Zabat kafesneak ematek zerbait ere gehiago. hutsa hartzen badu edo azkenean. Oso ondo. Nik uste dut, ez dukadala zalantza gehiago. Ze pentsatu dut, Txapinak eraman. bai, jateko? Ez. Goixo, Nahitzen pentsatzen, zer eraman behar den ekazal turismo batera. Zer eraman berda hori da. Txapinak. Bai, Eh, etxeko zapatiak, bai. Hori, etxeko zapatiak, barkatu. Bai, etxeko zapatiak eraman berdira, bai. Zer gehiago. Joan den astean esan zenuten. Bai, horregatik. Gure entzulek badakite Tolosa inguruan txapinak deitzen diogula. Egia esan, beste larun bat goizean plan ederra proposatu digu etxearen jabeak. Bueno, proposatu erdi derrigortu egin gaitu. Baina etxe honetara joateagatik oparitu digu, edo etxearekin dator, Lakturaleren esne fabrikara bisita gidatua. Akzioak dauzka. Eta zerbait edukiko du. Eta orduan, larun bat goizean, Lakturale bisitatzera goaz. Ez dakit, jogurrak eta erosi beharko ditugu. Behin ara joan da, baina ara joateko ere arropa erosoa eta zapatiak. Fresko ingo, Eta fresko egingo du, eta geroz baita, behi artean ibiliko bagara, zapatia erosoak eraman beharko ditugu. Baina, etxean egoteko zapatiak, eta kalerako ere zapatilla erosoak eta arropa txandala eta horrela hotza egin behar du, bagoaz hiri berrira eta hotz egingo duela irakurri dut eta ez da zer gehiago eraman behar dugun, bueno, erosketa janaria. Galtzerdi potoloak, fresko egingo du, Potoloak. Egia da, hainbat aurrere badoa zela. Erosi beharko nituzke tapoiak lo egiteko. Agian, Darineko adia? Menu guztia. Menu guztia daukagor. 3tik bera denak. Bai, denak negarre egiteko adinen. Bai, negar egiteko adina nik ere badaukate. Bueno, bai, baina esan dut, gau ez esnatu eta negarrez aritzeko adinen daudela. Bai. Eta betaurrekoak ezin zaizkitaztu, eta oso garrantzitsua, oraingo honetan, ezin zait ordenagailua aztu, ze prestatu dut jolas oso interesgarria nire lagunentzako. Zuk antolatu duzu denago, Juri? Ez, iratik lagundu dit. Baina bion artean, Lagun taldeetan beti daude batzuk Bai, noski. gehiago antolatzen dutenak beste baino. Txandakatzen joaten da baita ere, ni ez naiz izan beti batzuetan egon naiz deskonektatuta eta ez naiz arduratu ez dakit erosketaz eta horrelako gauzetaz, baina oraingoan bai, tokatzen zait. Jolasaz ezin da ezer jakinez, ondoren kontatuko diguzu. Nik jolastu dut. Kontatu dezaket? Ah. Bai, badago telebista saio bat hainbat herrialdetan egiten dena, Espainiar telebistan ere egin dute The Floor izena du. Ah, bai. Pertsona bakoitzak aukeratzen du bere eskumenekoa den kategoria bat. Ez dakit, agian zuk asko dakizu txorien inguruan. Zuk dakizu bat, hau dala ibisere mita, hau dala izakit usoa, bestea dela arranoa, eta bestea dela ez dakit zer. Bustanik aratxuria. Wow, adibidez. Zuk aukeratu dezakezu kategoria hori. Eta beste batek aukeratuko du aldiz, ez dakit, Inigok agian musika tresnak aukeratuko lituzke. Eta gero irudietan agertzen dira gauza horiek eta zuk asmatu egin behar duzu. Eta orduan kontua da, bakoitzak nik eskatu diedala, nire lagun taldeko bakoitzari, bere eskumenekoa den Gaia. gai bat. Eta orduan
gai bakoitzak esan dit, bere gaia, eta nik prestatu ditut argazkiak, eta orduan gero binaka lehia egin behar duzu. Eta egian zure gaia da euskal aktoreak, eta nere gaia da sukaldaritza italiarra, baina niri egokitzen zait zure aurka egitea, eta zure gaiarekin. Eta agian zure gaia da, baina agian urduri jarri zara, eta nik irabazi dut. Helburua da besten gaiak irensten joatea. Eta horrelazuk gai zerrenda luzea osatzea. Eta orduan hori prestatu dut, egia esan gaiak, askotarikoak, proposatu nahi dizuetzuek egin dezazuen hau lagunekin, errisa da, egia da eskatu behar diozuela. Norbaitek antolatu behar du, lagun bakoitzari eskatu kategoria bat, eta gero arduratzen denak egin behar du aurkezpen bat, adibidez PowerPoint edo Canva edo dena delakoarekin, kategoria horretatik 15 argazkirekin, eta orduan gero gero zozketa egiten duzu, zeinen kontra egin behar duen lehia, eta horrela, atera. Ez dugu inoiz egin lehenengo aldia izango da, ikusiko dugu nola ateratzen den, baina izu proposatzen dira entzulei, hau oso interesgarria da, eta gainerak kategoriak hori moldatu daitezke, ze adibidez, pentsatzen dut nire lagun guztiak lanean daudela eta ez dutela hau entzungo, así que esan egingo dut. Eta norbait entzuten ari balin bada, saria berarentzat entzuteagatik. Adibidez, batek aukeratu du txakur arrazak. Zer moduz moldatuko zeinak horretan? Bakizu zer, nik kontrolatzen dituen gehiago garai bateko txakur arrazak, esango duzu, nola garai bateko? Bai, oraintxe oso modan dauden txakur batzuk duela 20 urte ez zeuden modan. Bueno, baina, orokorrak aukeratu ditute, ezagit, dalmata, bat jakingo zenuke dalmata badela. Bai. Edo hartzai alemaniarra. Ze polita zen gure jarra. Zure jarra, adibidez, horrelakoa zen. Oso interesgarri izango da, ze batek gai hori aukeratu du, baina beste batek, adibidez, aukeratu du ezurrak, gorputzeko ezurrak. Eta beste batek aukeratu du Japonia, gai bezala. Eta beste batek taula periodikoa. Orduan, denetarik edukiko dugu, edukiko dugu gastronomia, edukiko dugu natura, edukiko dugu kultura, musika, zientzia, denetarik, eta kontatuko dizuet zer moduz ateratzen den. Kontatuko diguzu astelenean sin falta, baina maite dutekin aurrera egingo dugu, eta Oianak bere maite duta ez dakit prestatu duen, Oianik nire badut pres bestele. Kontua da, atzo joan nintzela oso gustoko dut Tolosan dagoen Koinobori jatetxea, xuxia, Oiana, zuegon altzara? Bai, uste dizan nintzela. Gurekin ez. Ez, nauzu eraman. Ja, bai, nauzu eraman gainera, hori esan. Lotxagabe hori. Bertako bai sukaldaria eta bai, ez dakite, tabernaria edo, denak ezagutzen ditut, baina bada hor bikote bat, aspalditik ezagutzen dudana. Eta atzo izketan eta gauza bat eta beste, eta zen, Javiri ez diot inoiz kontatu, nik ezagutu nuela bera, orain dela urte pilo bat, taberna batean txinatarra ikasten ari zela. Eta zesat ezuta baita auta beste, eta horren tipoa izan Javi torrean. Zuetzea guatuko, zeka nik 17 urten itun olako zerbait, eta beak 27 edo. Eta baino taberna hontan, kabin horrezkerretan, DJ aretotxoa zegoen hortan, zu hortzinean txinatarra ikasten. Bai, izan daiteke garai hori justu antropologia edo soziologia zeize ikasten ari izan bera, baina txinatarrakin, beti eman didor nabil aurrera eta atzera. Oso konversazio interesgarria auki genuen, niretzat behintzat momentu hartan oso estimulantea zen, psikologia, antropologia, soziologia ikasten ari zen edo ikasi berri zen jendearekin, izketan aritzea ez, nahiko nerabe intensituan nintzelako. Eta berak esan zian olako batean, badakizu zer, askatasuna da, zuk eta nik erabakitzea orain trago hau norko erranguko duen. Eta beste guztia pixka nihilismoaren baitan. Eta gogoan dut, eta tipa gatzena flipatuta da. Hostias! Oso posible, ni garai hortan superintensito negone bai, nihilismoarekin tope sartuta ez dakiz zer. Eta, nire maite dut hori, momentu hori, askotan egon gara han, Goiuri ere asko etorri da jatetxe hortara, da Javirekin harreman asko daukagu, baina inoiz naiz konturatu, inoiz ez diot kontatu hori, eta atzo izan zen, eta parro batu eta geniten, eta nostalgia pixkat esnatu genuen, garai haietan beste justu ibiltzen zen bertan, eta ark esaten zuen bere reenkarnazioa argian izango zela, han tulipa bati jo eta eskibatzen zuen bitartean,
zigarroak begia itxarazten zion bitartean, ze orduan erre egiten zen tabernetan, Bai. eta garai kuriosoak izan ziren, eta maite dute garaiura, eta justu taberna hortan topatzen genuen estimulazio intelektual hori. Bai, hori zen ere maite duta. Gorka galdetzen du, non dago sushi jatetxe hori Gabonetan jungo naiz egun batean. Solana kalean, Gorka, zerkausiaren ondoan, merkatu egiten den, merkatuetako bat, baina bai, barazki merkatu egiten den erreka ondoko zerkausia eraikinaren ondoan, hortxe. Maritorenak enbe? Zein zure maite duta? Ez dauka oraindik. Bai, banuen. Bai, lehen nostalgia ipatu duzu, eta lehen abesti bat jarri duzu, ez? Extremoduroren Ismael Serranoren. Bai, payaso, bai. Eta lehen gogunean taberna batean nengoela, batean entzunuen Marearen Corazón de Mimbre abestia. Badakizu atzo jo nuela? Benetan? Gitarra espainola orain dela gutxi jarri dut martxan, sokak txikitutatzuzkan eta soka berria jarri da. Gainera, hau da beste kontu bat, ez dakiz zergatik daukadan oso gitarra espainola ona. Nik banuen bat txarra, eta norbaitek kanbiazo egin ziren. Eta hobe bat daukazu? Oso ona. Eta pixat hautsita dagoela eta konponketak, baina 1.000 eta piku euro balio ditzakien gitarra bat, luthier valentziar batena, bai hor bado tipo bat igual konpondizadak edana. Seguro? Bai, ostra, erakutsi behar diotze, bai. Kontua da, egon nintzela jotzen, Corazón de Mimbre, zeda, ni universia iritsi nintzen nola akordoia, etzen oso interesgarria momentu hartan ere bizitzan, orain bai, eta pianoare zinuen bertara eraman, oparitu zidaten lagun batek, etxean erabiltzen ez zuten gitarra espainola bat. Eta orduan jotzen hasi zinen. Bai, eta orduan oso tipikoa zen la menor akorde hori, bai, eta atzaitu nintzen, espainolarekin hori jotzen, kasualidadea. Begira, kasualidadea, nik uste, aste azkenean taberna batean nintzela, batean abesti hori esi zen, eta eta zer den abestia entzun, eta nora eramaten zaitun, ez? Bakoitza eramango du leku batera, bani eraman ninduen, bai, unibertsitate garaira, baina kuadriako lagun batekin usurbilen entzundako kontzertu batera, lagun hau burura ekarri, ez? Pixkat, bai, eta momentua pila gustatzen zitzen, eta sentitu nuen oso barruan, eta holako momentuak bizitza dituzunean, asko gustatzen zaizkit. Para tu amanecer desbocado, mejor que me olvides. Yo me quedo aquí Eta zure maite dutago, Juri? Badakizuen hiri artelan lapurretak asko gustatzen zaizkidala. Egin ditu dela hainbat tartetxo sekzio edo dena delako irratian horren inguruan. Nola ez horrekin lotura duen albiste bat da gaurko nere maite duta. Beloradoko abadesa oia, moja, atxilotu dutela monasterioko artelanak saltzea leporatuta. Ez zaizu iruditzen pelikula baterako sekulako gidoi ona dela? Bai. Bai da. Moja bat, abadesa gainera, artelanak lapurtzen monasterio batetik saltzeko polizia etortzen da, atxilotu egiten du. Iruditzen zait, benetan pelikula bat egiteko modukoa, edo liburu bat idazteko modukoa, eta nahiko nukenik. Aurtengo Durangoko azokarako ez du denbora ematen, baina datorren urteko azokarako mesedez, norbaitek egin dezala liburu bat honen inguruan. Edo, agian labankada bate egin dezakegu moja eta monasterio batekin. Eta artelan lapurretekin. Datorren urterako labankada prestatzen hasiko gara entzuleok. Bueno, eske, hori xezan ere maite dut, txundituta naukala historia honek, badakidala txantxak alde batera utzita gauza serioak direla hauek, artelanak dira, bere balioa dute, ondarea dira, eta ezin da horrela ibili. Baina hala ere, historio bezala, moja bat atxilotuta artelanak lapurtuta saltzeagatik, iruditzen zait, ederra. Entzuleo, goizteko 10:25 minutu ditugu, eta bagoaz segituan gure gaurko lehen bi gonbidatuak aurkeztera, Julen Eiarramendi eta Urtzi Ugalde gurekin ditugulako, segituan bigarren honen Urtziren 10 artefaktua, eta etxe honetan estrenatuko dugun Azken Kafea podcastaren inguruan hitz egiteko. Keep calm and bigarren kafea.
Tazken aldiek ez digute abixatzen. Tazken aldiek ez digute abixatzen. Ia urtebete pasada, minbiziak Urtzibalderen ama eramantzuela. Berarekin batera, gorputzaren gogoaren, bizitzaren eta doluaren zilborestea eteten ikasi duela dio autoreak, ikasten ari dela. Haren utxuneak utzitako energia kreatiboa argitara eman nahi izan du oraingoan, beharretik edo. Opari intimo bat, auzoterapia bihurturik. Abenduan kaleratuko dute lan hau, hemen maigainean duguaren aurrekari nolabait izandakoa. Xumea da, dio berak, ama zen bezalakoa. Lankidetzan eta maitasunez sortutakoa, nola bestela. Ama artefaktua ditu diote. Liburu bat, objektu bat, arima puxka bat, eta gian gehiagore bai. Baina hori bakarrik ez, Urtzibalderen eskutan bada beste proiektu bat. Azken kafea izena duena, guk bigarren hartzen dugu egunero, baina azken inoiz hartzeare egokituko delako, heriotzaz eta doluaz jardungo duen podcasta prestatu dute, Naiz Irratiak eta Urtzibalde berak. Azken kafea, heriotzari buruzko podcast bizia. Urtzi Ugalde. Idatzi ditut bikantu. Eta artefaktu honen eskuetan, artefaktu honen proiektuan bertan Inurri elkartea eta Trintxera edizioak lankidetzan Urtzi Ugalde berarekin, beraz gurekin ditugu, bai Urtzi eta baita, bueno, Julen Eiarramendi etxeontako aspaldiko laguna eta Inurri elkarteko kidea. Egun hon eta ongi etorri bioi. Egunon. Urbildu mikora zure gana nahi baduzu, Julene, bestela horre lepoa luzatzen ibiliko zara. Bueno, gauza asko esku artean, Urtzi eta denak ere pixkatola barrenak mugitzen dizkigutenak, ze uste dut zure auzoterapia hori nolabait osatuta dagoela, edo osatze prozesuan behintzat kilometro batzuk egin dituela, askok liburu hau eskutan hartzean, terapia horren lehen pausak egingo dituzte. Ez dakite nolabait hori ere baduzun buruan, abenduan, abiatuko dela askorentzat, bueno, zuk bizizandakoaren ondorio edo. Bai, izan daiteke, ez? Bueno, azten da pizka bat nire bulkada batetik, edo nire, ez dakit, behar batetik. Gerora, bueno, behar kolektibo bat, edo lan kolektibo bat bihurtzen bada, ongi etorria izango da, ez? Baina batez ere bulkada batek eraginda, hasi nintzela, bi proiektu hauekin, ez? Hasieran ama artefaktuarekin, opari bat bezala amari egindakoa, agur prozesu horretan, eta horretan lanean ari nintzela, zer gaitik ez, harria bota baita ere Naiz Irratiari, eta beste zerbait sortu. Zeona etxeontara iritsi dela ideia zoragarri hau, ze itzingo du gerora, eta bueno, dagoeneko protagonisti izango diren batzuen testigantza sorta batzuk ere bildu ditugu, baina artefaktuan, liburuan, zure ama bezain xumea dela diozun lan honetan. Nik ez egiten xumea den, guk nolabaiteko zirriborroa edo zirriborro garatu bat ikusi dugu, liburua Durangoko azokan egongo da, eta bertan edonork ikusi izango du, baina halakoa zen ama, xumea zen, hortik behar zuen lan honek ere nolabait jakin egoten bere tokian, bere tamainan. Bai, de hecho, zalantza asko izan dituen pauso hori emateko, ez? Edo argitara emateko, eta Inurrikoei ideia botatzeko, eta Trintxerakoei ere. Ama, hain zen bigarren lerro edo hirugarren lerro bat egotearena, esaten nuena, igual ez lioke ingo graziarik ere ez, hau ateratzea. Baina arrisku hori hartu nuen eta bulkada hortatik, esan nuen, bueno, bai, lan bat, ni ez naiz idazlea, ez naiz kasetaria, ez naiz marrazkilaria, ez naiz artista bat, ez naiz zentzu horretan ezer, ez, baina esan nuen, bueno, baimena eman, ez, norbere buruari, dolu prozesu horretan egin nuen bezala, baimena eman, idatzitako ura, konpartitzeko. Eta konpartitu, izan Inurrerekin konpartitu zenuen, Julen, zuenera iritsi zen,
Eta lehen esan didazu, bueno, ni etorri naiz hona, olako akompainamendu lana egitera, eta pentsatut, bueno, hori da, oinarrian ere izan inurri, ez? Bai, guretzat opari bada. Nik egia esan da, ama ere galduta ez, irakurri nun gauza askotan oso identifikatua sentitu nintzen, eta esan nun, hau jende askok irakurri behar du, ze benetan merezi du ez, gure amek ez, hemen egon behar dute, eta, eman diguten guzti hori ez, emateko aukera daukau, nire ama seguraski ere bai, bigarren lerro horretan egon goztan, baina lehenengo lerroan jarri behar ditugu. Eta hemen, inurri, super pozik, hau, lagundu adimazeko zertan, laguntzeko. Bueno, liburu honek jarriko ditu pixkat, galdu ditugun amak lehen lerro horretan? Bai, ez da, nik uste dut, badira antzekotasuna prozesuetan, dolu prozesu asko antzekotasuna dituzte, oso ezberdinak esperientzia bere horretan, eta bakoitzak egiten du bere bidea, alduen bezala edo nahi duen bezala, ez? Baina nik uste dut gauza batzuk, eta bizitzaren ganako klik hori, esaten zuna, ostras, hau efimeroa da, hau nolabait aprobetxatu behar dugu, nola agurtu eta maitasun ez egin, eta zentzu horretan elementu batzuk amankomunak izan daitezke, eta lehen esan bezala, lagungarri baldin bada norbaitentzat, eta sentitzen bada, pixka bat, bere amaren edo bere zenide bat, edo lagun baten galera horren parte badela ere, ongietorriak, batez ere bakarrik ez gaudela jakiteko, asko garela berdin sentitzen garenak, ez? Bai, nik adibidez hori nik askotan esaten da, baina nik nire ama ez nuen agurtu, eta kulpatu naiz bizitza guztian hori ez egitatik, orain egia da kulpaken duetela, ze azkenen egia da, ez nekila oso ondo nola jokatu eta gaiazetan hitz egiten, orduan kulpaken duta, baina bairutze zaitela horrelako referentak egun bardiela ez, benetan egin nahi dugun hori egiteko eta liburu hau hortarako oso bideragun hona da. Gaiaz etzen hitz egiten eta hitz egin behar delako liburu hau eta bestein bat nolabait izan ziren haien aldarrikapen, ez? Uste dut, izan inurriren bidean ere hori gehiagotan gertatu zaizuela, beti ez du liburu sendo eta autorak nahi badu xume baten forma hori hartzen, baina askotan gertatuko zitzaizuen, ez? Norbait aldarrikatu nahi izatea galdu duen hori, egin izatea, sorkuntza prozesu bat, aruntza, hori ere beharrezkoa da. Bai, nik usteet gelditzen garen ontzat, ez, beharrezkoa dela ez, gure ama, senide, lagun edo, oroitzea eta ez bere lekua matea orduan, eginin, barda, eta oso beharrezkoa da, hau da nahitea. Zalantza horiek usatzen zerk lagundu zizun, Urtzi? Egia esan, ez dakit, dana joan da, pausoz pauso, sentimenduetatik eta ateratzen. Ez nuke izango, nik izan nuen terapia, nirea, ez, pertsonala, baita ere talde terapiak eta alakoak, baina nik uste dut etxean gehiago landu genuela eta ateratzen den bide bat izan da, ez, energia bat, ez, aipatu duzun bezala lehen, eta horreri pixka bide ematen saiatu naiz, ez. Azkenean oparitxo bat izan zen jatorria, pixka bat nire bizitzaren momentu ezberdinetan idatzitako poematxoak eta marrastutako gauzak, eta gero egoeran bertan sentitzen ari nuen hori ateratzen ere, ez? Orduan, amatasuna, maitasuna, bizitza azken finean, ez? Jorratzen da liburuzka horretan, igual amari ere beste modu batean ez nizkiokeen esango hor gauza horiek ateratzen dira hor, ez? Igual, berbaz edo etxean ez direnak ateratzen, idatziz ekarri nituen horrela, ez? Eta, opari hauek bizitzan ematea eta ez da zertan testu inguru horretan izan beharrik, ez? Horretara ere heldu behar gara eta hori ere ikasi dut prozesuan, ez? Agian gauza gehiago oparitu behar ditugula alkarri, gero argitaratu edo ez, baina detaile gehiago izan behar dugu, eskerrik asko gehiago, barkatu gehiago. Maite zaitut gehiago. Maite zaitut gehiago.
Julenek lehen aipatu du erru hori kendu duela, nolabait. Zuk aipatu duzu akaso esango ezen izkioken, edo akaso esan etzen izkion gauzak ere badaudela hor, agian leku ere egin bertzaio, zilegitasun eman esan ez genituen hoiei ere. Ikasi, esan behar ditugula, baina esan gabe geratu direnei ere zama puntu bat kendu behar zaiela, ez? Guztiz, bai, azkenen gaitabu bada, ez dugu ontaz hitz egiten, ez? Orduan, bueno, batzutan aldegun bezala egiten ditugu gauzak, osea, alik eta goberen, baina batzutan, horrela dia eta horrela hartu behar dia, eta momentu bakoitzean sentitzen dezuna egin, gero agian beste momenturen batean, beste bizipen batzuekin, beste nolabait egingo zenuke, baina, bueno, kulpa kendu bai, mesedez. Hortaz hitz egiten du baita Uxu Errazkinek, baita bigarren kafeko laguna dela, berak, como se le dice adiós a una madre liburu argitaratu zuela duela hilabete batzuk, eta, bueno, izugarria da, eta pasarte batean aipatzen du, jendeak esaten ziola, laixa, beti oroituko zara zure amaz, eta beak sentitzezula kriston errua esaten zuelako. Eta ez banaiz oroitzen, da nire erruagatik da, gutxiegi esfortzatzen ari naiz, oroitzapen horiek mantentzeko, eta amorrua ematen ziola esaldi horrek. Bueno, gero pasarte pila badaude, izugarria da liburua, baina erruak ere ze pixua daukan, horrelako prozesu batean. Bai, izugarria, nik adibidez, goratzen naiz, duela 8 urte hiltzela nerama, eta duela 3 urte edo lau edo 5, inurri kinginanen, nahi gabe, enbede 5 urte pasaziela esaten un 4 edo 3. Osea, kentzen dituen urteak, zeola, pentsatzen nun jendeak, ez, gehiago etoriko zelan ere gana edo, eta igual 8 urte, jure negia oso ondo dago, ez, orduan, nola ez, egiten ditu horrelako gauzak kulpa hori sentitzeko, eta 8 urte dira, eta igual jarraitzen den dira gogoratzen, baina horrela da, bai. Que la libertad se quede sin alas, tengo miedo. Aipatzen du hitzaurre honetan Jon Maiak hitz lastan kantu begira da, era askotara gerraiteke maitasuna, baina bat bada ederra eta liburutxo honetan dator xume. Benetako ama eta maitasuna biltzen dituen era da, ama eta maitasuna, amaitasuna. Ondia da Jon Maia, eta hau ere jaso duzue liburu honetan, aipatzen zenuten, helarazi zeniguten mezu hartan, auzoterapia egiten zenutela, eta liburu hau ere izan da, auzo produkzio bat, hainbat indar biltzen dituen ekoizpen bat. Bai, hemendik ere berriz ere, eskerrak ematea Joni momentu hori niretzat ere oso impulsiboa izan zen eta impulsoa eman zidan baita ere berak, ez? Zer gaitik ez, baimen eman nire burua, esateko, opari bat egin behar diotamari, oso ezaguna den pertsona bati, zergaitik ez, eskatu hitzaurrea egitea, ez? Azken finean bera ere poesian oso jantzia eta nire referentea txikitatik, musikan eta bertsolaritzan eta abar, ez? Eta nire amaren oso gustoko baita ere. Eta botanionean, harria hartu zuen segidan eta oso empatikoa, ez? Bera prozesua sentitu zuen eta erantzun zuen positiboki. Eta egia da, Jon bezala eta gero Amaia Agirre bezala eta laguntzaile pilo bat izan ditugu, zuzentzen eta bar, guzti horiei eskerrak eman nahi dizkiet. Si te acabas rindiendo, si disparan por fuera y te matan. Aipatu dugu ama artefaktua Urtzi Ugaldek berak, Inurri elkarteak, Trintxera edizioek lankidetzan ondu dutela, eta orkestu, edabidetan orkesten ari zarete, baina Durangoko azokan izango duela nolabait. Abia puntua, lehen aurkezpena abenduaren 7 izango da, atartea da, Durangoko museoan, arratsaldeko 6etan, 4etan barkatu, eta hortik aurrera dagoeneko aurkezpen biratxo bat baduzu, esku artean. Bai, nik uste dut eskuti joan zaigula baita ere. Joan zaizue, Julene. Ni, urtik esaten duena. Bai, ez, impulsiboa, total. Eta gero joango gara ikusten, ez? Ez dakit,
prozesua ere oso vitala da, oso humanoa da, eta momenturen batean hau eten beharko dugu, ere ikusi gure buruan nola sentitzen garen prozesu honetan, eta bueno, heldu algaren erarte, ez? Baina bai, abenduan aparte Durango, Usurbilen, Inurrien egoitzan nola ez, abenduaren 12an egongo gara, arratsaldeko 6etan, gero Bilbon ere, amaren auzoan, nire auzoan, Aldezarrean, Errondabiden, abenduaren 16an, 6:30 ere egongo gara, eta, bueno, omenaldi txiki bat izango da, ze justuki aste horretan beteko da urte bete ama hil egin zela, ezta? Orduan, bueno, hori bai izango dela berezia, ez? Gero, bueno, Gasteizen urtarrien 14an, Baionan urtarrien 23an, eta azkenik Iruñan urtarri eta 8an egongo gara. Ni hemen galderak egiteko nago urtzi, baina zuen baimenarekin behondeiela bulkada hoiei, eta behondeiela nekagarri gertatzen diren liburu aurkezpenei, Lanak egin behar dira ilusiotik, amodiotik eta egiten direnetik, baina behin kaleratuta jendeak ezagutu dezala, jendeak bizi dezala, eta batez ere jendeak bat egin dezala auzoterapia horrekin, ez usut garrantzitsua dela, auzoetara, herrietara, hirietara, txoko denetara eramatea, askorentzat, Julen, eta galdera zuri egingo dizut, autoreak berak erantzutea zaiago egingo zaiolako, oso baliagarria, eta oso erraminta beharrezko gerta daiteken lama delako. Bai, azkenean, liburuak eramango gaitu, ontaz hitz egiterare bai, ez? Seguraski bertan egongo dela pertsona gehiago, ez? Bizipen berdinetik pasaganak, ez? Orduan, bai da aitzakia da, ez dakit, ez? Liburu zoragarri hau irakurtzeaz gainez, elkargune bat, gaiaren inguruan hitz egiteko, eta gaia hitz egiteko, inungo tauri gabe. Bulkada eta hitz egiten ari ginen, eta beste bulkada batek eraman zintuen naiz irratiarekin, etxe honekin, harremanetan jarri, eta gainera saio honekin nolako hurbiltasuna sortzen duen podcast bat proposatzera, Azken Kafea. Asko gustatzen zaigu izenburua. Bigarren kafearekin ez du zer ikusi edo lotura zehatzik, baina kafearen erabilera horrek eta pentsatzea kafeak egunero ez, batzutan azken ere izaten direla, kokatzen gaitu pixka bat ez podcastaren giroan urtzi. Bai, eta esaten duzu ez, azken kafea edo azken zuritoa edo azken besarkada edo pixka surrealista ere bada honetaz hitz egitea edo izen hori jartzea ez, baina nire esperientziatik batzutan surrealistena dena ere batzutan hiperrealista bihurtzen da, egoera horiek ematen dira eta eraman behar dira. Orduan, da modu bat esateko, eta azkena izango balitz, ez? Eta bulkada bat, total, ez da izan gauza bat ni irratian, irrati libre batzuetan laguntzen ibili naiz, baina ez daukat esperientziarik. Baina bai ikusten nuen, medio oso egoki bat izan zitekela, askotan gaude gure etxean eta lasaitasun horretan, eta pizten dugu podcast bat, edo irratia bera, eta ez dakit nola, baina uinek beste modu batetara sartzen dira, ez? Eta oso sakonki sartzen dira. Eta ez dut igual hitz egiteragoaz honi buruz baita ere, egon dira beste esperientzia batzuk, beste saio batzuk, dokumentalak, baliabideak egon badaude, baina zergaitik ez beste aitzaki bat hori mahai gainean jartzeko. Podcast honen bi parte hartzaile izango ditugu jarraian, eta euren, testigantza zati pare bate bildu ditugu, bata Pili Kaltzadarena, eta hause dio. Eta, elkarrizketa baino gehiago izan zen, bera, alako xeazalako, zantzun, zatozte banan, itzein behar deuta. Eta bakoitzari eman zigun, berak, ustezuna, esan behar zigula. Eta, aukera aukiko banu, alako argitasunarekin gauzak ikustekoa, hitz egitekoa, oso potentea da hori. Azken momentu hori, bizitzan 1000 momentu daude, etengabe gogoratzen ditu danak, eta baina azken momentu hori, opari bat izan zen, altxor bat da, bizi lasai, ez diozu inori ezer demostratu behar, hoxe esan zian. Jakintzazu zer gaitik. Zeukan buruan, ze beste gogoeta eginda zeuzkan, lasai, bizi lasai. Ez diozu inori ezer demostratu behar. Eukiko banu,
argitasuna aukera, azken momentu horretan maite dudan norbait zerbait esateko, sakontasun horrekin, surrealista, orain pentsatzen jartzen naiz da, bai, esaten dut baino, nondik atera da momentu hau pelikula bat ematen du, ez? Ba ez, osea, bizitza da pelikularik onena. Bai, bai. Hortxe Pili Kaltzadaren hausnarketak nerea olazireginak ere bildu ditugu eta entzuteko prest gaude. Igual batzu negar batean dauz eta esaten duzu, bueno, baina asko zagutzen zenuen, bai, igual ez, horren beste, baina eske orain ateratzen zaitau, eta nik ikusi dut jendea justifikatzen bebai edo txarto pasatzen, pentsatzen dutelako ez dagokiela intensidade horretako tristura momentu horretan. Eta kontrakoa ere, ez? Ez basauz negar egiten, edo baldin basaude gainera, incluso irrifar batekin, askotan ere hori patologizatzen da, edo patologizatzen dugu gure burua, eta esaten dugu, igual, ez dut, sentitzeari beldurra diot, edo hori, ari naiz, nekabidez esaten dut, eta oraindik ere, batzutan pentsatzen dut, eskenik, kostatzen zaita asko negar egitea sentitzen dut, ez? Negar pixkat egingo dugu podcastarekin? Bueno, bai, nahi duenak negar egin dezala, ateratzen zaiona. Hemen, hasi beharko genuke esku altxatzen nola, zeinek egingo du negarra, mai hontan gauden lautatik, 3 behintzat bai. Bai. Seguro. Eta barre ere, eta nik uste dut, bueno, humanoa diren sentimentu guztiak, ez? Zaitu gara hor, eta baita ere bulkada ezberdinez, osea, kasualidadeak ere pasatzen ari dira podcast hau prestatzen, eta, bueno, Pili Kaltzada bezala, Nerea Olaziregi, bueno, Julen hemen ondoan dugu, oraindik ez dugu grabatu, baina grabatuko dugu baita ere, ez? Elkartegintzatik eta Inurritik egiten den lana, Aitziber Garmendia egongo da, eta suizidioari buruz hitz egingo dugu. Osea, heriotzean tabuetatik, pues igual, tabuena edo tabuenetarikoa, ez? Medikuak egongo dira, psikologoak egongo dira. Orduan, bueno, nik uste dut ertz ezberdinak saiatuko gara ikutzen, heriotzen ertz ezberdinak eta tabu ezberdinak eta denen artean, biguntzen saiatu, ez? Urtarrilean ikusiko du Argia Naiz Irratiaren podcast berri honek, Azken Kafea, eta ia esan gogoz gara zue guztiak, Julene Zubarne entzuteko, eta auzoterapia honen parte ere izateko, uste dute guztiak ere eragiten duelako terapia honetan. Durangoko azokan ikusiko du elkar, bikote, zure Julen handik ibiliko zara, ez da? Han ikusiko dugu elkar, gustor asko, izan uinetan edo izan Palentinon garagardo batekin topa egiten, elkar maite dugula esaten eta bizitza dastatzen. Eskerrik asko, eta nahi duzen arte. Eskerrik asko zuei. Zuei, bai. Trena beti, trena beti, trena beti, beti doa infernurantz, infernurantz. Entzoleo goizeko 11etarako segundu gutxi falta diren honetan, gu bagoaz azken ordukoaren bila estudio zentraletara, ez Bilboko estudiotara goaz, Itxaso Leon lankidea, antxe dugu eta Itxaso egunon.
Kaixo, egunon Inigo eta egunon entzule guztiei ere. Azken ordu honetan trafikoan berritasunik ez dugun arren, azken orduek utzi diguten albiste bat aipatu behar dugu. Adingabe bat hil dela eta beste bat zauritu autobus batek harrapatuta berri zen. Istripua Bartkaueko 9:00 gutxi aldera gertatu zen, 16 eta 17 urteko bi gazteak N634 errepidetik bizikletan zihoazela ertzaintzak jakinarazi duenez. Gazteetako bat zaharrena ia berehala hil zen eta arekin zihoan beste adingabea zauritu eta Gurutzetako ospitalera eraman zuten. Ertzaintzak ikerketa abiatu du istripua nola gertatu zen argitzeko. Eta Radio Euskadik adierazi duenez, bi gazteak bizikleta bakarrean zihoazen. Herriko industrialdetik igarotzean gertatu zen istripua. Beste albiste batekin goaz, izan ere Frank Walter Steinmeier Alemaniako presidenteak Gernikara egingo duen bisita ofizialak ikusmina handia sortu du, batez ere arlo politikoan. Alemaniako presidenteaz gain Felipe Borboikoa eta Euskal Alderdi politiko nagusiak ere bertan izango dira eta honen inguruan hitz egiteko gaur goizean Naiz Irratian izan dugu Jose Mari Gorroño. Alkatearen esanetan bisita ohore handia da eta batez ere Gernikako bombardaketaren biktimak oroitzeko keinu gisa balio duela esan du. Benetan hori kinu hori edo gesto hori balio handizideko. Biktimari, bombardeko biktimari omentzeko dalako. Eta hartzen deu konpromiso bat memoria historikoagaz eta bakiegaz. Osea, guretzako garrantzi handizideko Alemaniako presidentie bizarkernikera etortiekaz. Alkateak baieztatu du Steinmeierrek Bakearen museoan izango duela hitzordua, ere ez du berretsi barkamen eskaera ofizial berririk egingo denik. Bueno, nike ez dakit dana protokolo guztizie ondo zehatzeat, bai esan duztie, lehengo hilerrien egongo da, biktimekaz, eta gero Bakearen museoan, eta amaitzen danien bizita hori, esan duztie, berak egin duzera deklarazio batzuk medizu batara. Usteot hor esango debela, esan bideuena. Baina zuzen gaurko agendari dagokionez, esan behar dugu Alemaniako presidentearen bisita instituzionala Ajurianean hasiko dela, Imanol Pradalesek harrera egingo diolarik, eta 3 ordu laurden barru, 11 eta 55 aldera Gernikara leku aldatuko direla aurre ikusten da, 1937ko bombardaketaren biktimei omenaldia egiteko zailoko hilerrian. Bertan izango da ere Felipe Borboikoa eta ondoren Gernikako Bakearen museoa bisitatuko dute. Arratsaldean ere Frank Walter Steinmeierrek Guggenheim museoa bisitatuko du eta Alemaniara itzuliko da ostean Forondako aireportutik. Jarraituko dugu honek emango duenaren berri ematen, esan bezala ordubete barru inguru jakingo dugulako gehiago, eta besterik gabe hementxe utziko dugu orain arteko informazioaren eguneratzea, 12etan gehiagorekin bueltatuko gara. Eskerrik asko Itxaso Leon, bagoaz aurrera eta, Itxasok berak esan da bezala, erdiko 12etan, hementxe Naiz Irratian informazio gehiago. Estudiotik kanpora goaz berriz ere, baina kasu honetan, gurekin egon zen, eta gaur ez dagoen, Juno Romatet Ibargurenek utzitako lan bate entzutera. Gota Lab proiektua ezagutzen lagunduko digu, eta ikusiko duzu, datozen minutu hauetan, nola bertako arduradunetako batekin aritu zen solasaldi luze eta interesgarrian. Itsasoaren handitasunean edertasuna badago ere, badakigu gaur egun gure zaborraren zati handi batek uretan amaitzen duela. Horregatik, hainbat herrietako alkantarien alboan irakurri ditzakegu, itsasoa hemen hasten da bezalako esaldiak. Gure planeta zain du nahi izan ezkero, itsasoa zaintzeak ere garrantzia handia baitu. Ohikoa izaten da, gure hondakinetaz aritzea plastikoa aipatzea, eta horiek uretan eragiten dutena. Baina, bada urgazietan topatzen den beste hainbat zabor ere, eta agian hainbesteko garrantziarik ematen ez dioguna. Arrantza sareak dira horiek. Bada, arazo honetaz hartuta, Gota Lab izeneko proiektua sortu zuten, gure itsasoak garbi mantentzeko asmotan. Arrantza sareak berrerabiltzean datzan proiektua. Sareekin egiten duten bidea eta proiektuaren sorrera zaritzeko gaur gurean dugu Dani Alfonso Ibarguren. Egun honetan ongi etorri Dani. Egunon, mi esker gonbidatzeagatik. Bueno, lehenik eta behin, Gota Lab proiektuaren sorreraren inguruan galdetu nahiko nizuke, noiz sortzen den proiektua, nola sortzen den proiektu hau? Bale, ados.
Beto, esan proiektua sortu dugu gure konsultoratikan. Nik ere lan konsultoratean bezuda egiten dela, eta hemen ditugun proiektuak dian laguntzen dugu enpresei, nola jasangarritasuna, nola sartu behaien estrategian parte bezala. Tardun, bai lantzen dugu hori estrategia asko, baina beti ere jasangarritasuna ez den pixkat oinarri bezala. Hortaz aparte, ere beste linea bat, ekonomia zirkularreko proiektuak egite ditugunak. Azkenean, helburua da, enpresa gaztenan, enpresa asko bat ez ere industrialak ondakin pila sortzi duzte, orduan. Hoiei beste buelta eman, eta behien ondakinak hartu, eta guk gure teknologia erabiliz, eta gaitasuna bakagulako, ondakin horiek errekurso bezala beste produktu batzutan ez bueltatu. Eta, lineal garatzen ginen momentuan, egia, ikusten nola bai behar hori zegoela, baina bai zegoela ere beste behar importante bat, guk proiektu bat ere sortzeko, eta guk ere proiektu pionera bat ere sortzeko adibide izanez beste enpresak ere, ez hori referentziataz, gutxinez ere ikustea horrek ere bide barek baztekala. Eta orduan, irun arden hasi ginen sortzen, eta orduan sortu gonun gotala proiektua. Da, ondakin jakin batean zentratu ginen, kasu honetan, arrantzasareak. Eta bixat hortik hasisten garatzen, konsultora garatzen genuen bitartean, eta linea hauek garatzen genuen bitartean, justo konsultora 2024ko maiatzen sortu zen, eta gota gantxe, 2025ko urtarrian, eta hortan orduan hasi ginen zentratzen, eta pixkat problematika geroztak irakurtzen, eta ikusten ea merkatuaz egon, eta egiten beharra baztegon hau sortzeko, eta erantzuna baiz ikusi guz, ez hortan gabit. Bale, eta proiektu horretatik tiraka, esan dezu ez, pixka bat, referentzia bat eukitze aldera ere sortu zela proiektua, zein helburu nagusi ditu gotak berak, sareekin lan egiten ez du, baina zergatik. Bale, pixka orduan, kontatuko ez dut ere problematika, bai, esan Euskal Herrian oso presente dakagunik esango nuke bai mendia eta baita hoztean hori bai. Orduan, justo nire lankide den nahi alberdi, dela Zientifika Marinak ere, asko bultzatu du proiektu batez ere, bai ikusi dugulako ere, eta datu impactante batzuk botatzearen, urtean 640.000 tonela sare botatzen dira ozeanotara. Azkenan, hau lertzen da, arrantzaleak, arrantzeta juten dinen hortan, sare bat hausten bali mazaie, ez dutela bueltatzen, bota ite dituzte. Egia dagoela ere bestatzuk ere, bueltatzen dituztela, eta askotan leheno ikusi izan zen, bat ez ere bermeon emakumak dela nola josten dituzten sareak, baina realitatea askok bota ite dituztela. Orduan, guk pixkat problema jakin horri buelta emateko sortu dugun proiektua izan da, arrantza sareak erabili, gero kontatuko prozesua, baina, eta pixkat, ekonomia zirkulara hori azkenan residu bat hartu, eta buelta eman, eta birsteklatu beharrean, beste buelta eman eta produktu bat sortza ez rekurso bezala. Eta, hoxen pixkat hortik ikusiko nun ere nahiko izaten delako, batez ere, nik ere ikustetelako ere egunerokotasunean, jaizki bilikuruan ere zema zaborere pilatzen den, zema mikroplastiko, azkenan gara, arrantzasara hauek ere ez eta ipatu, baino, 600 urte baino gehi eta arratzituzte degradatzen eta hauek azkenan mikroplastiko bihurtzen dira, eta gure arrain eta denei eragiten dira, azkenan fauna guztia bezala. Eta orduan, gerozta konstente dugu izan ginen problemataz, eta gerozta argi egonekan, erantzun abiatu behar genula, buelta eta eman behar geniola. Eta gero ere, justo aurrekoan ere biratu genula ere bai, 640.000 tonela, karo, esaten daula eta bai, numero bat da. Hoxe lantu nahi zuen, zenbatean den nola ikusten den hori. Bai, gutxo goia bera, egon ginen beratzen eta izango zen samames bat eta erdi den arrantzasarez. Bale. Pixatiteko ere ez da. Irudiz egia. Bai, horaxe. Zer, botatzen gudatua eta, bai, bastantea, baina hor geratzen da ez, baina, gero pixkat konparaketak indez. Eta hoxek da egiten, ez du problema gora. Hori urtero botatzen da, itxasora. Bai. Eta beraz, hori pixkat behintzat gutxitzeko helburuarekin suposatzen dut sortzen dela gotala proiektua ze 6.000 tona horietara etzeate iritsiko. Garo. Ez imposible. Hoi da, pixkat, eta hortik anator ere iztena ez, gota azkenean, tanta bada,
Eta hori oso argiak agore, honea ez gatoz, ez dugu ere problemakin bukatuko, zeneko inposula. Egia, horri behar dulare askore kontzientzia, bai, hori, gizartean, orokoran, kontzientzia bat. Baina egia, bueno, pues azkenan tanta badela, gota badela, baina bete esaten dugu ere, eta lemare hortan dijoan, gota crear un océano de impacto. Fiskat, hori, tanta bada, baina, bueno, bakigu ere, tanta ere, ba, bueno, hasi dezklare lanean, eta askotan ere ikusten dugula, ez? Ozeanoa bai ez baina ere askotan zentratu ere gure herriko ere ibaietan, bai etxean ere uraren kontaminatzen dugun, zaurek ere zarantzia ere badu. Prozesu guzti horretan zehar, suposatzen dut, bueno, ikerketa ezberdinak egin behar izan dituztuela, gero gaur egun proiektua dagoen puntura iristeko, baina aipatu duzu, ez? Sareak hartzen dituzuela eta sare horietatik prozesu bat hasten duzuela. Produktu batera iritsi arte, produktu horretan sartu baino lehen, nola izaten da prozesua? Bai, egia beti iguala pasan zait, prozesua eta azkonatzen aderenan, karo, nik oso erriz kontatuet, baina egia bere komplejidade badula, hau ere esan nahi. Ugiten den dugu, azkenean arrantzasaleak hartu, eta separatu bi koloretan dortzen da, urdina eta berdeak, oain goz. Ia etorkizun batean degula sartu ere burdeos kolore horrekin ikuste gehiago dela Canterbury Pass, bueno, oia etorkizun bateako, baina, bueno, hain goz, hori berde eta urdinak ordu. Hartzeitugu, garbitzeitugu, eta, bueno, separatu bi koloretan. Behin hau irna eta gero, ite ditugu tritukatu. Bueno, eramaten dira Balentziara, ze gure horrintzaioan txibertan, Balentzian dago, zemiplastik da, enpresa bat, ditxeon desaperatu bat, eta hau dakate teknologia guztia. Tipoa Carlos da bastante pionero, kontan, eta esango nuke, Espainia mailan bai, eta mundu mailan ere behar duela teknologia nahiko top ez zentzu hortan ez. Orduan behar, trituratzen duena, gehatu arte hiletxo modeko batzuk ez dela, eta hoi, nazten denean, residu postindustrial, eta plastikoakin gehen bat, plastiko PDI eta, bat kimiko ezberdinekin, prensatzen da beroakin, eta sortzen dira plaka batzuk bezala, xenba batzuk. Eta hortan, gero ez da diseinuakin, mekanizatzen dugu, eta sortzen dira produktuak. Egia, antxea piratu egun filosofia, entre comillas, da ekodiseinua. Azkenan ekodiseinua bai da, karo, material guztia, hori importante erutizion, material guztia da, eguneko reciclable eta reciclado. Osea, berez idea da demagune, etorkizun batean, esazu, adiez, horreta gerrek iresteit banku bat, imaginatu. Banku bat arrantzasaretzen dira. Eta X urte dara, banku hori eta hau txinda, o zerreak, alo que sea. Material hori bera, erabili berriro hori da, berriro berziklatu eta berriro egin, ez? Eta hori azkenan eko diseinua eta pixkat, bai, printzip horiek aiga guztu zera maten. Eta orduan, bixen, engenun lehenengo prototipoa, eta zigun saunuke bai lau bost produktu, eta horiekin genuen lehenengo katalogoa. Eta hori, urtarean segin, hasi que... Urtarrietik ona beraz, prozesu guzti hau egin ondoren, esan dezu, ezta, xafla batzuetara izten zeatela, eta hortik produktu batzuk edo sortzen hasten zeatela, zuen webgunean sartuz gero, jendeak ikusi ditzake, baina pixkat azalduko zenuke gaur egun ze proiektu edo produktu dituzuen. Bai. Edo lehenengo produktu katalogo egiteko, gu antxo bertan Deustoko Unibertsitatean gaude, eta gure azkenean Deustoko Unibertsitatea badu inoguna ditzen denearekin bat, hor azkenan ekintzaletasuna bultzatzen dena. Eta hori justo gure ondan, gure bizilagunak dira ala irritei, dedikatzen dela iten erritei, azkenan produktua, baina, jasangarrek eta ekodiseinu aplikatzea dut orduan behin gana jun ginen. Eta bai eskatu genien, egin betunan produktu batzuk neko funtzionalak izatea da, jendeak erabilizatzen. Eta ulertu genunagatikan, pixkat azkenean, enpresa duten gaur egun dakaten boterea bai, politikoa dena eta ekonomikoa, baina batez ere azkenean jende asko bultzatzen dulako ere, eta jende asko dagoelako ere enpresen barruan, esan genuen, enpresendan gana ziteratuko gabitu bi. Orduan bai hasien pixka behiratzen ere, ze produktu behar zituzten, pixkatu erabilgarriak izate eta batez ere ikusgarriak. Eta orduan sortu genuen, mobilentzako soporte bat bezala, mobila o tableta, baita ere bai sortu genuen ere taburete moduko batzuk, gero ere zaka errontzia,
eta gero oaintxe, iraian ata genuen Brasila, nahiko elegante bat. Hoi dakago alde batetik, katalogo bezala, baino, azkenan ere sortzen ere jundielako ere, bakago ere beste linea bat geratzen nahi gara ontsi hortan, dela produktu personalizatuak. Bai, egin genien ere, Bizkaiko erakunde bati ere oroigarri batzuk, adibidez, Deustori berari ere egin ere logotipoare bai, eta zauxen. Eta produktu hauek guztiak suposatzen dut eskuragarri daudela normalean enpresek eskuratzen dituztela edo beraiek eskatzeko egin daudela, ez da jendeak normalean eskatzen dituen zerbait, baina aukera badago, aukera daiteke. Bai, gaina pia gustatzen gara porque hasi-hasieran hasi ginen, pixkat hori estrategia pentsatzen eta nola eta zentzu zein gure besteroak dena, bai planteatu zen hori B2B, enpresei bakara. Baino, hain ikusegu eta denborakin partikularrak ere eskatzen nahi dugutela. Orduan, oantxe bertan, bai edonork ere eskatu alde gudu, bai hori idatzi, katalogoa biali, eta dozein noro ere interesatu balego ere, bai erosi. De hecho, euki dugu, partikularen bat erosi duguna, ez da, sakona, ez da katentzia. Egia da, produktuak ikusiz gero, ikusi daitekela ez da, saren kolorea erabat ikusten dela, koloretsuak direla, eta horrek ere deigarri egiten dituela. Eta webgunean jarraituta ez, ikusi dezakegu, zuen formula edo aipatzen duzuela, badagoela formula bat zuek erabiltzen duzuena, impacto hirukoitzaren ingurukoa. Bai horia, guk azkenan, sortu genuen pixkat, bai hori, impacto formula bezala. Azkenan dago hasieran impacto ambiental, leheno aipatuten bezala, dato jo kondotuta gero, bai, 640.000 tonela eta arrantza sale botatzen dela, eta azkenan, hoi aigear ez, zerbait ez, eraginin bat sortzen ere ez da gutxio lortzen edo saiatzen. Orduan badu hoi, bai gero ere badu ere, oaingoz, nahiz da entrekomia segon, erain lokalare bai aipatu egun bezala, eta de hecho gauzak oantxe hola dia, CM Plastik dago hortan, Balentzera bidaltzegu eta Balentziatik katzegute, baina bai Carlos eta CM Plastik bera ere gotan parte da ere bai, eta etorkizun batean ere beak teknologia guztia eta dena honea ekarren nahi du Euskal Herria. Ordu, eta oantxe bertan ere pixkat ere saltzen aigean momentu enten ere Euskal Herrian bakarrekan aigea pixkat, bomboa ematen egulako hori impactuaren menastea, eta detxezkenan arrantza sarauak ere kantabrekoak dira kuriak. Eta gero azkenikan, hau importante eruntzera bai ere impacto soziala. Zeratik ze, hor kolaboratzen ari gara ere sutargikin, sutargi dago alegin dagoen bai erakunde, bat da, azkenean egiten dulan, Resu Exclusion lagun jendeakin, eta bat ez ere bai laguntzen dute, pixkat, bueltat ematen diote eta jende honi lan aukerak eskainiz, bai dituzu hori ez, prozesu zoreina pospresado, makinaro, gero torkizun batean enpresena sartzeko, hori bai helburua. Orduan pixkat horiekin ere aliantza ere eginez, behaiek egingo dute ere, eta etxo egiten nahi dira ere muntaia. Orduan, produkta iristen den hortan, sutargiten da masatzen da, sutarriko jendeak ere muntaia egite ditu, eta gero, saldu egiten dugu, orduan, bai ere nahi genuen ere, hori ere, lan balintzatu duin batzuk eskaini, eta pixkat ere lan eskaini. Ikusi dezakegu egia da, urte betez lanean aritu bazarete ere bakarrik, ia urte bete, oraindik urte bete gabeko proiektua izan da ere, badituzuela dar ezberdin asko irekita, oraindik zabaltzeko prozesuan zaudetela, eta bai galdetu nahi dizuna pixkat, zein uste duzun izango direla horrengo pausuak edo proiektu honengo eta laben horrengo bidea. Bai, niri esan, bai gustatuko zian lehenik eta behin teknologia hori ja sutargira bueltatzea, ekatzea. Ze, esaten dira Euskal Herria, sutarria nahi dugu ekarri, eta sutarriok egitea triturazio guztia, fresa guztia eta dena. Hortan, aipatzaren nera galdoz dago tope horiekin lanean, eta esan gozada ere behekin lanitea, eta oso beresgarria ere bestaldatetik. Orduan esango nuke hori bai, Mantxo bertan ere, bai beste linea bat ere garatu dugu beste klore batekin, hori esan duten bezala burdeos hori. Eta hori gero azkenean, bai, gero ez da produktu gehiago ere ateatzea ere gure katalogo hortan, noin lau ditugula 4-5, baina gero ez da gehiago, eta pixka eta zabaltzea, eta ez bakarrikan, gure proiektua bai, baina gure proiektua bai, baina ere problematika
hori ere konstante izatea, eta zeba sortu duen gota lab, ez? Azkenean problemati erantzuna emanez. Orduan, etorkizun batean, ojala ez txitzea, evidentemente. Baina, bai, izango nuke, bai. Pixkatu dane, bukatzeko bai galdetu nahi niztula, ez, entzulez berriak egongo dira hau entzuten, eta beti iruditzen zaigu agian horrelako problematikak ez direla gureak, edo itxasoko sare eta zari badira, nien ez arrantzalea eta ez da nire arazta, baina agian zertan lagundu dezakin norbaiteko itxasora ez horrelako zabor maila iristen, edo agian sare eta zain iristen den horretan. Bai, justo, haintxe esango dena, como super obvio, baina ez du dotatzen. Ez du dotatzen. Egia pasada dela, hor bago, erakondat Surprider ediziona dituztela eundatzen antora garriketak. Hori garriketak. Hortan dakagu, de hecho, lehen aipateten nire lankide naia, da bai osartua, eta hain simplea ez bota. Esan, lehen baina sarri nahi patezun bezala, azkenean, badaude kartelo batzu, itxasomen hasten da, itxasoa gure parte da, etxeo munduan irulordena ozan, gura da, orduan. Piskat hori ez bota, eta hoi alde batetikan, eta bai beste alde batetikan ere, ikusten malden ere ez da gara on toki bat, pilatu, hartu eraman, eta bota, hori, kontainereta, zakarrontzira, guk egia ere, asmoak agulare bai, behin ja teknologia horia hemen gauzatzen denan, eta bai gure bai juteare, han enpresekin, edo hor badago materritxasontzeare bai, ondoko, erakunde ezberdinekin ere, hori ez, atea eta, errekoge hauek, bai dakago ere asmo hori, baina, bai mezua, bai da hori, gu jasoko dugula, baina ere bai, ez bota. Norberare bai, jaz agarrekan ez denetan, baina ere mendila juten garen hortan ere, amaiketakoakin albalatena, motxilena. Zait. Oso bidamaren dut, baina ez zaiten da realidad ikustez eta jo. Baina, bueno. Bai, arrazoi guztia egia badaukaztula, lehenengo pausua hori dela naiz eta ez dugun ematen, eta naiz eta txarra dirudien, edo obio bat dirudien. Bestera gedudan eskerrik asko guztia kontatzeagatik, egia interesgarria dela sare batzuekin moble bat egiterainoko bidea egin daitekela jakitea, eta besterik gabe, eskerrik asko, eta urte bete egiteaz gain luze doan proiektua. Osongi, mila eskertzu behi, konbidapenagatikan, eta altaboz dagoematagatikan, eta bixen, bai, eskerrik asko, zo gustago nahi. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Goizeko 11:23 minutu dira, eta guk agendari heldu behar diogu niko jena, zindagizut buruan, abestio jartzerakoan beste musika bat nuela. Eta honek asko estimulatzen zaituen, alatezen nikoen agenda kontatzeko. Eta zertzen nuen buruan, ba? Hau. Asko aldatu da. Izugarria izan da aldaketa. Hau dalako alaia. Bai, bixi, dalako festa giroan. Barkatu. Ez ez horrelakorik esan, ez? Nik ez dut horrelakorik esan. Nik ez dut esan festa giroa behar genunik. Herrik, beste pixket. Eta raro sentitu da, baina bere. Rain streaks down. Abesti polita da. Ez dut oso janan estilo guazela. Bai, polita da. Atzu deskubritu nuen pelukerian. Bai? Galdetu nena dizu, abesti hau, pasazidan. Eta zein da? Hau da Kaelis en The Last Train Home. Gustatzen zait.
Bai, pentsatu nuen, eta gogoratu nintzen esan bihar oiana dator, eta seguro egingo didala da, abestia ze pentsatu zuen nahi duzuna jarri. Eta prest nuka, baina gero, nahastu nahi zidazteragoan, eta beste jarri dut. Hau, polita da, Oso polita da. Joan, nire iapandegian ez daukate musika, irratia goten da. Jo, nire iapandegian daukate musika ona, eta atzo konturatu nintzen aldizkari onak ere. Wow, aldizkari onak, Bai. zer da aldizkari ona? Jo, nik garai bateko pelukerietan, buruan daukat, egoten zirala hola, eta holakoak. Eta asko jota, bueno, National Geographic topatuko zenun. Zala, salbatzen zuna pixkat. Hemen, bidaia aldizkari hola... Interesgarri bat? Oso interesgarriak, benetan, Ez que zure iapaindegia da pixkat butik, ez? Bai. Bai. Eta antxe... Bai, oso ez ditut izena gogoratzen oraintxe, baina oso publikazio sendoak eta guapoak, eta batez ere, iruditzen zait, pixkat feng shui guztia usten duten hoiek ez zeudela, alegia. Ez zegoela el semana edo nola zan semanal, el semana, hola eta holakoak. Bai, pronto eta... Pronto. Bai. Superpop, horiek existitzen da? Superpop ja ez. Ez. Baina besteak bai. Horietzen egon, baina... Bai, den ondo. Oiana, ostirala da, azaroako 28, eta guk gure entzulei hainbat proposamen luzatu behar dizkiegu, Legazpiko Latxartegi aretotik hasita. Bai, bertan tartean antzerki taldeak, gure Juaneteak lana eskainiko baitu, arratsaldeko 7:30. Barrexerkako kidek berriz, Nastamburi Azpeitiko Soreasun eskainiko dute gaur, atxaldeko 8:00. Minanek ere asteburutu emanaldi ezberdina, gaur Basauriko sozial antzokian egongo dira lan honekin atxaldeko 8:00, eta larun batean berriz Urruñako Itxasmendi zinegelan 5:00. Aita, Jon Plazaolaren bakarrizketa berria, Iruñako Nafarroako antzerki eskolan eskainiko da gaur 7:00. Eta Amak, lehen aipatu dugu Ama, proiektua, ez da, baina hau antzez lana da. Amak, Andoaingo Basteron egongo gara gaur atxaldeko 7:30, eta bihar berriz, Berrizko Kulturetxean atxaldeko 7:00. The least what stays, the word is gone, but the ache remains. Berriztik Bilbora. Hori da. Igogailua lana eskiniko baita bertako La Fundizion aretoan arratsaldeko 7:00. Aurre estreinaldia da eta aktore lanetan Leire Ormazabal, Itziar Fragua eta Aiora Sedano egongo dira. Igogailu batean ez gora, ez atzera geldituko omen da norbait lan honetan. Zorretan Ika konpainiaren lana Zarauzko modelo aretoan eskiniko da gaur 8:00 eta badakizu plastikoz koloreak ez direla inoiz bizi izan ez da lana, gaur Ermuako antzokian izango dugu ikusgai 8:30 eta igandean berriz Irungo Amaiaka Kulturzentroan atxaldeko 6:00. Gasteizko Salburua Gizarte Etxerako proposamena ere bai, arratsaldeko 7:00 La Deskarada, etxeontako lagun bat, gainera hor. Hori da, Gasteizko Sailburua Gizartetxean izango da 7:00 Anegebara, eta bi belaunalditako emakume elkartuko ditu. Pertsonen duintasuna mai gainean jarrita. Deiabu konpainiaren itzulera lana Donapaleuko San Luis gelan izango da atxaldeko 8:00, eta Euskaldungak Marubi Jatabeko liburutegian 6:00. Euskaldun zahar eta Euskaldun berrien arteko, ezberdintasun edo harremantzeko moduak landuko dituzte. Beste proposamen bat, Errenterian Pistifaktoriaren lan hau egan egiteko gogoa da. Arratsaldeko 7:00 Errenteriako Badalaben izango da. Eta humorearekin, stand-upepkin, Donostiako Antxona Aiestaran Kulturetxean, Añorgan 7:00 egongo dira Mirari Martiarena eta Idoia Torregarai. Eta igandean berriz, Ispasterren izango dira. Tira, loraldiak sortuta, beste proposamen bat, Hondarribiako itxasetxerako. Hori da, Antxona Badia Dublinetik Hendaiara, gaur atxaldeko 8:00. Antzerkia eta musika nasten ditu lan honek. Eta ni eta nitarrak, Joldi Beristain aktore lanetan bertan dagoelarik, Artziniegako Kulturetxean eskainiko da gaur 6:00. Txizatoki bat eszenarioan edo estenatokian, Ubideko udaletxean eskiniko du Patxo Telleriak bakarrizketa hau. Polemikoa izan zen, bere garaian arte bezala txizatoki bat jarri zenean, eta berak hortik abiatuko du lan hau. Eta dantza pixka bat ere badugu gaurko, ezberdinak ukai dantza taldearena, Donibane Garaziko Jaialain eskiniko da 8:00, eta Mix berriz Tabakaleran 8:30 gorputza, ahotsa eta eskultura nasten dituen lana. Proposamen asko, gaurko egunerako, ostiralerako, larun baterako gutxixiago, Oiana.
Alaren ikuste dut asko daudela, iganderako ere badaude, euskararen egunaren arira, beti esaten da, ez, batean proiektatzen dira edo antolatzen dira ekintza asko egun konkretu badagoenean. Uste dut euskararen arira badaude euskaldungak, ni eta nitarrak ere euskararen inguruko lanak dira, eta aurreko asteburuan lan geixo. Batira, larunbateko proposamenen artean, nor naizen baneki honen inguruan Lutze eta Zabal aritu ginen. Hemen txiligarren kafean? Berai, bi aktore eta idazlea Arkaitzkano ere hemen izan genituen. Eta ligi aterein izango dira 8:30 onartu behar dut, iparraldean ikusi ditu dela ordutegi batzu nahiko berandu. 8:30 eta harritu nautela. Baten bat 5 ere aipatu dugu, baina honek harritu egin ninduen. Eta 2 orduko emanaldia da gainera. Bueno, afalduta joateko. Bai, zalantzari gabe. Barka dizagutela, bidasuaren bestaldean, iztegiren bestaldean, entzuten gaituztenek, baina txistabek egin behar ditugu. Ni nahiago dut beraien ordutegi hauntxe, laniteko. Hombre, oiena, oraintxe ez, zuk beti. Beti. Zuk jaio zinen, iparraldeko ordutegian bizitzeko. Barkatu? Bai. Ados nago. Zergatik? Hala, oinez ez diat esan. Ze polita, bai. Baina laniteko nahiago, pakit, emanaldia 7. Aktore bezala ari zinen orain. Bai, ikusle bezala berdin zait. Te gustu duzu hori egia dela? Benetan? Ez da git. Ni gaueko 10etako zine sesioetara izugarri joan naiz, pila bat. Joan naiz, eske, karo, bizitza aldatu egiten da, eta... Bai, zuzara Goiuri bezala, 2 urtez izan zela parrandazale, eta oraindiken garai haien oroitzapenetatik nahi duela bizi. Ez dut, oroitzapen haietatik bizi, egia da. Ni garai batean... Lagunak egin dituen garai hortan, eta orduan, orain norbait etortzen denean, eta zein da, eta zertaz ezagutzen duzu, parrandatik, eta orduan jendeak esaten dit, parrandatik, baina zuk ez duzuta parranda egiten. Ja, baina 2 urtez egin nuen guztia, ez? Osea, zeharo parranda, eta orduan, mundu guztia ezagutu nuen. Bueno, gauzatxoak gertatu ziren, baina ni enaiz parranda zalea, ni naiz orain... Nola esango nuke? Taberna zuloan egotea baino, nahiago etxean kolaka bai den. Baina, nor daki, agian hueltatuko da? Baina ez da, gauza batez... Dena da onargarria, bai. Nik hemen behin kontatu nuen, eta berriro kontatuko dut. Badakizue, kintoen bazkariak eta modan daudela, eta jendeak egiten dituela. Bai, pixkat... Gaindosia dago, bai. Bai, gure gaitasunen gainetik. Bai, baina zer gertatzen da duela 2 urte gertatu zitzaidan, kalean nengoela eta ikusi nuela, 35 urte egiten zituztenen kinto bazkaria. Eta ikusi nituen aurpegi... Ez zegoen borbor festa kinto bazkari horretan. Eta hurrengo larun batean, izan zen 40 urte egiten zituztenen kinto bazkaria. Eta hor denak guapo, denak eder, denak dotore, denak jantzita, denak beste aurpegi batekin, festarako beste gogo batekin. Eta esan nuen, desberdintasuna, bi belaunaldi hauen artean eta esan zidaten, bueno, dibortzioak. Hori esamarrun banatuak. Zer den, merkatura berriz ere. Garo, 35 horiek asko umeekin, edo ezkon berritan, edo dana dalakoa, eta 40koak ja dibortziatuta, umeak jakizunon, eta orduan merkatuan berriro, eta beste gogo batekin zauden kinto bazkari horretan. Ze gogorekin kontatzen duen beti Goiurik historia hau, Piskat 40 harrapakari ikusten zaitutu. Eske, gainera entzun nuen behin, emakumeon anatomiaren arabera, emakumeentzako orgasmo honenak 40tik aurrera irizen direla. 40tik gora orgasmoak hobeak direla. Gaitasun gehiago daukagula, bueno, osea, dela zientifikoa, ez? Eta orduan, izu. Iristeko desiatzen. Ez, desiatzen ere, ez, baino... Bueno, kontuan izateko zerbait da. Bueno, bada pixkat, izu, 40ek, badao jendeari 40ek pixkat beldurra ematen diotela. 40eko krisia, eta horrelako kontuak. Bueno, horri aurre egiteko estimulu bat. Egia da, aurrekoan irakurri nun, eta jaunekin bukatu egingo dute, baina emakume batek jarri zuen Twitterren bere senarrak 40 urte egin zituela, eta lehenengo aldiz bere gorputzean eta etzela eroso sentitzen, eta sekulako krisia izaten ari zela, eta emazteak esan ziola, ai maitia, orain iritsi zaizu, neska guztioi 12 edo 14rekin iristen zaigun lehenengo krisialdia, así que calladito,
eta, ala, aurrea. Palante. Hombre, Paco. Mesedez. Ai, Paco gizajoa, zenbat aliz hitz egiten dugu Pakotaz, Ja. Paco da. Denetari gertatzen zaio. Paco da bizitza bat oso intensoa. Eta jasotzen ditu bigarren kafetik zalaparta batzuk. Tira, larun batean nor naizen baneke aipatu dugu, ligi aterein, eta anzurara aipatu behar dugu, jartzen golandetxen. Hori da, 7 eskiniko dute bihar, eta gaixotasunak abixatu gabe iristen omen dira, ezta? Gaixotasun bat iritsiko da, eta monarekin harreman bat landuko da bertan. Argako erregina, aspaldi lan hauola aipatu gabe, Ondarroako kofradia zarren eskiniko da, 7 eta Heriotzak Eduardo du izena, formol laborategikoa lesakako Arri Ondoa kulturetxean 6. Two souls the time had left for Eta bagoaz igandera, nortasun agiriarekin abiatuko dugu, gure proposamenen zerren dugu. Hori da, Zuhaitzek bere bakarrizketa azken lana eskainiko du Erandiko Josu Muru eta kulturetxean 7. Norbere mundu intimo Lezoko Gezalan eskainiko dute Mirari Martiarena eta Anela Bakak atxaldeko 7:30 eta improvisak eta proposamen bat. Supituki show, saiatuko naiz ona ea kontatzera tortzen ditene. Getariako Iturza eta Aretoan eskainiko duten lan hau atxaldeko 6. Gregoria, feminista jaio ala egiten da, Bea Egizabalen lana, Debako Agirre Jauregian eskainiko da 6:30 eta Margarita Molotov, Oiongo Zineman 7. Ikuslegoa, jatetxe bateko bezero bihurtuko da lan honetan, eta emakume indartsu edo aldundutako emakumei buruz hitz egingo da. Dantza ere badugu iganderako hots, Atik konpainiarena Pasaiako Juan Baberasategin eskiniko da 7. Flores, Gasteizko Federico García Lorca antzokian 6:30, La Sala 10 urte, iaz edo estrenatu zuten, baina jarraitzen duten lanarekin, Hondarribiko itxasetxe auditoriumean 7 eta Errauskine, Basauriko Sozial antzokian eskiniko du Royal Balletek atxaldeko 6. Ghosts still spoke in sleepless hours, their echoes blooming like wilted flowers. Entzuleo, goiziko 11:26 minutu eta kafe hutsa hartu behar dugu, gure gaurko kafe hutsaren gonbidatuarekin, segituan eta kafear eskaini beharko diogu bide batez. Igual kafea ez hartu zale itxura dauka. Orain txargituko dugu. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Amaia Irazabal, Santurtzi, aktore eta sortzailea. Txikitatik izan du antzerkirako harra. Lehen hezkuntzan dexente egiten zuen eskolan. Hala ere, bere ikasketak ez zituen hasieratik antzerkigintzara bideratu. Psikologia ikasi nahi izan baitzuen. 3. mailan, Erasmus Florentzian egiten ari zela, ikasle atzerritarren artean casting bat egin zuten bakarrizketa bat prestatzeko. Eta hor, argi ikusi omen zuen, antzerkira bideratu nahi zuela bere bizitza. Euskal Herrira bueltatu eta psikologiako 4. mailan ari zela, taen izen eman eta interpretazioa ikasi zuen. Ordutik, aktore ibilbidea da profesionalki jorratzen ari dena, eta telebista eta antzerkian aritzen da batez ere. Ados antzerki konpainiarekin izan zuen ziur aski lehenengo aukera antzerki profesionalean aritzeko, Lady Di Garcia lanean. Harrezkero, hainbat antzeslanetan ikusi ahal izan dugu. Tren bat Treblinkarantz, Oiar badago zure teiatuan, Kafka, Agure xaharrak, eta Ados teatroak duela gutxi estrenatutako 52 ertz, besteak beste. Abentura berriak eta esperientzia bereziak probatzea gustatzen zaiola esan genezake. Eroen itsasontziari buruz hemen hitz egin zigun orain urte batzuk. Bertan, antzerkiaren bidezko bidaia egin zuen Amsterdametik Galiziara. Bere lan propioak ere sortu ditu, inorrez dator bat edota eltxoak bezalako lanekin. Telebistan, eskamak kentzen edota alardea lanean ikusi ahal izan dugu, eta zineman baita Onbuaren itzala proiektuan ere. Bere ibilbideari errepasoa egiteko gonbidatu dugu gaurkoan gure kafe hutxera, eta hementxe da. Ongi etorri bigarren kafeko kafe hutxera, Amaia Irazabal. Mi esker.
Oiana, gonbidatzegatik eta hartzegatik ni. Bueno, lehen bi galderak goiurik egingo dizkizu, baina bakarra erantzun behar duzu, aukeran. Hoi da, nik bi egingo ditut, baina zuk aukeratu. Lehenengoa da, etorriko balitz orain zinema zuzendari bat. Eta esango balizu, zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo dut. Baina pelikulan ezin dut kontatu jaio zinenetik orain artekora. Pelikulan kontatu dezaket soilik zure bizitzako etapa bat. Etapa, batzuk erantzuten dute egun bakarra, beste batzuk 4 urtekoa, beste danadalako baino etapa bat. Galdera da, ea ze etapa aukeratuko zenuken, ez? Gero pelikula batean islatuta ikusteko. Hori da lehenengo galdera. Eta bigarren galdera da, ea nola gustatuko litzaizuken izatea zure hileta, zure funerala. Bi galderak esan bezala, Inigo ondo azaldu du, bietako bat erantzun behar duzu. Eta haien, galderen ordena aldatzen hasi beharko nuke, ze gero jendeak esaten du, pelikularen aukeratzen dut, baina denbora gehiago dukidulako pentsatzeko, eta nik uste dut gezurra dela. Bueno, nik gertuena aukeratukoet. Eta justu etorri nahi zenean oianak esan dik, zu santurtzikoa zea, ez? Eta bai, anjai honitzan, eta pixkat pentsatzen ere errautxetan nola eta non bota beharko lituzketen edo nahiko nuken botatzea, pues junbarko lukete lekuz leku pixkat. Orduan, bueno, pixkat eskursio bat. Oso ondo, zoragarria. Bidaia ingo lukete, politxa. Eta orain galdera serioagoak oianak egingo ditu. Bueno, nik bat egin barri lehenago kafe nahi duzu, eskaini dizute kafe bat etxe honetan. Ez dio inorko esan. Hartzen duzu kaferik? Normalen ez dut hartzen, asko gustatzen zait, baina ez dut hartzen deskafeinatua igual hobeto. Jartzen hauelako bastante... Deskafeinatua bagenu deskafeinatu bat nahiko zenuke? Bai. Eta ez badugu, kafeinatua nahi duzu edo ez? Ez. Ados, Ez, ez daukagu. Ez daukagu? Deskafeinatu bat daukagu? Egon izaten da, baina gero bukatzen denean, nola oso maiz hartzen den, behiratuko dut orentxe. Bueno, aipatu dut, ezta? Txikitan egiten zenuen antzerke, baina gero psikologia ikasi zenuen, eta Erasmusen zeundela, bertan casting hori egin, hori da behintzat irakurri edo entzun dudana, eta bueltan argi ikusi zenuen, zerk piztu zizun berriz ere arro hori edo nola ikusi zenuen orain bai, ikasketak hemen egin nahi ditutan, intzerki gintzan. Nik ustet hor antzerkiakiko baneukala harra eta hori eskolan sortu zitzaidan, edo txikitatik ere nahiko zea izan naiz. Ezakit paiasa edo bai, gustatu izan zaitola tontua nahitia, eta ezakit nola sonatzen noain, baina gauza da Erasmusea junitzanean hori. Ikusi nula hor aukera bat eta hor berriro piztu zitzaidala eta gero taeko aukera ikusi nuen eta hori hoxe hola izan zen. Eta arrezkero? Eta orduan bai psikologia bukatu eta taen ere azken urtea egin eta hortik ja pixkat ez segituan, baino bai nire gauza txuak sortzen eta hori Lady Din aukera aterazan, gero eskamakentzen eta hortxe. Eta nola sortzen du Amaia Irazabalek pertsonaia? Nik irakurri duzut zuri zaiena egiten zaizula edo batzuetan testua ondo ikastea eta gorputz eta espaziotik ikasten duzula edo memorizatzen duzula. Ez dakit pertsonaiak ere hortik sortzen ote dituzun, gorputzetik, espaziotik? Lehenengo eltxoak lana hartuta, izan zen pixkat behar bat neukala ere bai lan aldetik, eta aulestin egon eta gero, mi esker. Kafea iritsi da. Ego, xua. Eta, hemen... Gure estudioko atean sartzen dira liburuak, sartzen dira diskoak, sartzen da jendea. Gozada bada, gozada bada, hemen sortzen dugun festa hau. Bai, bat ez ere ostiraletan, Ostiraletan bereziki. Baina orokorrean. Postaria gure erotortzen da, eta orain bat ez ere data hauetan. Durangoko azokara begira gauden honetan, ekarri behar ditu liburuak, ekarri behar ditu diskoak, eta ekarri behar dizkigu etxeko lanak. Hauek iritsi zaizkigun azken biak. Eta zer da? Baluren gure guda, eta amiltzearen lorratza. Eta atzo Antxon Balberderen beste antologia iritsi zitzaigun.
egia esan, bai, denetarik gertatzen zego, barkatu goiana, baitu egin dizugu galdera, hasi garelako Bai. kontu hauekin. Lasai. Bera ari zen erantzuten, Amaia. Gero kafea. Bai. Bueno, hori, eta eltxoak sortzen hasi nintzen, testutxo bat neukana idatzita neukalako, eta esan nuen, hemendik zerbait aterakoet, eta hola hasi izan, testu horretatik. Gero moskitera bat topatu edo, pentsatu nuen, eta gero objektuak ere asko laguntzen diate. Irudimenarekin edo irudiak imaginatzen objektu horiekin, eta gero azkenean barruko ateratzea izan da nere, nik egin dudana pieza horietan. Eroso sentitzen. Barkatu jena. Lasai. Eroso sentitzen zara, idazten, gero zu ere hortik sortzen? Egia esan, idazteana ez dut egiten, ez nun egin antzerkian pentsatuz, eta ez naiz inoiz jarri, ez dut uste askotan nola antzerki bat idazten, pixkat izan da, hemendi, testu bat igual oinarri hartuz, baina baita ere irudi bat, eta gero hortikan atera da testua ere bai, baina ez, menuke esango lehenago idatzi eta gero mugitzen hasten naizenik, baizik eta dala pixkate nastua. Bai, dena elkarrekin edo joaten da. Bai. Elementu desberdinekin uste dut, bai. Elementuak aipatu dituzu eta nik biografian esan dut, ez? Lan ezberdinetan aritu zaretela, eta hemen agendan askotan aipatu dugu gure xarrak lana, horra adibidez txotxongiloak erabiltzen dituzue, ezta? Konta iguzu pixka bat nolakoa den lana eta txotxongiloekin ere lan hori nola egin duzuen? Esan beharra dago gure jira bukatu dela, pena hundiz, baina egia esan luze izan da taldearen karakteristikak direla eta bakoitzaren lekua, bizilekua. Eta bai, oso proiektu polita izan da, eta txontxongiloena niretzako berria zan zerbait, orduan hor ikasi dut, dakidana hor ikasi dut. Azkenean izan da prozesu nahiko luze bat, pandemia tartean egonda, eta nik uste horrek ero bai lagundu digula didala pixkate integratzeko, eta gorputzean pixkate oinarritxo batzuk afinkatzeko, txontxongilo malneiluari buruz. Baina, Marion Gardie izan dugu laguntzaile, eta berak erakutsi digu, eta egia esan kriston txontxongilolaria da, orduan erresago da, ez? Bai, aldamenean daukazunen. Beti esan izan duzu jende honaz inguratuta gontzarela, kasu honetan ere seguraski, eta Maika etxeko par izan duzu aldamenean ere bai, ezta? Hori da, bera egonda zuzendari, eta gero taulan ere hasieran kanpotik, eta gero sartu zen barrura ere bai. Eta zaharren egoerari buruz hitz egiten du, eta orain 52 ertzekin zaudete, ez dakit gaiak parekatu daitezke, baina hor bakardadeari buruz ere hitz egiten da, eta 52 ertz izenburuak ere badu bere historiatxoa. Ez dakit kontatu dezakezun zuk seguraskini, baina asko zere hobeto azalduko duzu, azkenen proiektuan zaudelako, zer den 52 ertz eta zer kontatzen duzuen zuek? 52 ertz da antzeslan bat, baino, proiektu zabalago eta handiago baten parte da. Bakardade nahi gabeko ez, esan genuen, ez gaukeratu gabeko bakardadea, erderaz soledad no deseada, esaten da. Pixkat bereizteko. Eta orduan proiektu honen barne badaude baita ere mikrodokumentalak, tailerrak eta holakoak, eta antzeslana da berez, eta antzeslan bat da. Eta orduan badaude bakardade egoera desberdinak, adin desberdinetako pertsonaietan oinarrituz, aurrera edo kontatzen juten diren istorioak. Badago hor ere bai Walien dala, existitu edo behintzat bere soinua erregistratu zen balea bat,
bai, balea bat ezakigu benetakoa den, edo baina balea bat, eta orduan, bueno, oso egokia zan, bueno, antzezlanaren aria eramateko era poetiko batean, eta hori aukeratu zuten, eta egia esan oso ederra da. Eta orduan badago Walien bale hori, eta badaude historioak hortatek arilkatzen dianak. Antzezlanean zehar. Eta bueno, bai, gure xaharraken ere badago parte hori, egia da, eta, bueno, kuriosoa, gure xaharraken bagara hartatzaile eta manipulatzaileak, eta 52 ertzen nere pertsonaia zaharretxeko langilea da, ere bai, era batean. Orduan, bueno, hori, gero astu egiten zaizu, baina gero kointzidentziak hor daude, eta horiek ere kuriosoa dira. Eta hoixe. Galdetu behar nizun justu baino argitu duzu, ea pertsonaia bat baino gehiago edo testigantza bat baino gehiago ematen ote zenuten antzezlanean, baino badirudi zu behintzat zure pertsonaia bakarra duzula. Bai, badaude, osea, danok egiten ditugu pertsonaia eta bueno, balearen narrazio horren kontatzaileak ere bagara. Orduan, nik uste dut lan honen pixka zailtasuna igual hori dala, alde batetik, osea, gauza batetik bestera inazkar pasatzena aldaketa horiek, bueno, juteko pixka dana, ez dakit, masa berdinaren parte bezala, baina bai, bakoitzak egiten ditugu pertsonaia bat baino gehiago. Esango dugu nahi baduzu zein duzun aldamenean, Ainhoa Ayerbe, Martxelo Rubio, Dorleta Urreta Bizkaia, Itzol Iriondo eta Joseba Paolaza, ezta? Hori da, Itzol Iraola, Dorleta eta Ainhoak partekatzen dute papera, batzutan batek eta bestean besteak, eta bai hori da, Joseba eta Martxelo. Eta nolako prozesua izan da, nola joan zarete sortzen? Testua izan da, abia puntua, bertati pertsonaiak sortzen eta gero narrazio puntu hori ere bailantzen, edota konta iguzu pixka bat? Bueno, zuzendaria Garbi Losa da, berak hasieran ez zigun testurik eman, bildu ginean, pixkat esplikatu zigun, berak bazuen argi edo bazuen bide bat egina duela denbora, eta bueno, gero hasi zan bera estenak ekartzen, testuak eta hasi ginen irakurtzen, baina inoiz ezen egon orden bat, eta bai bakoitzaren pertsonaia garrantzitsuena edo printzipala, bai hasi genula pixkat erditik. Osea, historiaren erditik, eta gero bai hasiera eta bukaera, hor evoluzio hori bai, junda pixkat, ez dakit nola, putle bat bezala montatzen, baino pixkat desordenatuki. Naizta Garbik bere buruan garbi izan, bueno, bera ere nik uste dut jundela ere bai gauzak ikusten eta deskartatzen, guk ematen genionan edo ikustezunan arabera, eta hoixe izan da pixkat, baina ez da egon testu bat ikasia aurretik eta ez. Improvisaketak baliatu dituzue? Ez da ere, egon da tartetxo bat hor, baina ez gehiegi, osea, azkenean testu bat zegolako eta ideia batzuk oso argi, baina, bueno, bai egon dira hor pixkat irekita zeuden ateak guk ere izteko aukera genunak. Modu interesgarria agian edo ezberdina, bueno, modu asko daude egia da, sortzeko, baina, bueno, beste modu bat akaso, ez? Bai? Hori da, bai, desberdina, bai, testu bat euki edo, bai. Gustora sentitu zara horrelako proiektu batean, imaginatzen dut, ez? Eta lantalde politia daukazu ere, bai. Bai, oso gustora. Egia esan, bai, lujo bat izan da. Bai, prozesua gainera denbora euki dugu, eta ez da hori beti gertatzen. Ensaioak ere lasaiak izan dira, ez izan, ez dakit, bai, otsailean hasi ginen, hasieran pare bat egun, astean, gero 3-4, junda pixkat, gero udaran euki dugu ere bai deskanso bat, eta egia zen, bueno, hori lujo bat da, eukitzea pixkat denbora hori, eta estrenaldira lasai iristea.
bai. Agendan joango gara emanaldiak eta aipatzen, aipatu izan ditugu, eta eskuartean baduzu beste proiekturen bat orain, edo burutxoan, edo irribarra egiten duzu? Ez daukadalako. Ez daukadalako. Ez banoa honekin aurrera, eta ez printzipioz zaukat besterik ez buruan ez. Back so many times, I must admit you kind of bored. Oiana, Raila Montan empty abesti entzuten ari den honetan, nik zalantza dauket katilloa empty utziko ote duen ala ez, Ez du probatu, ez da? Amaiak bai. Inigoren kezka. Inigok ez dauka irratxe bat, inigok kafetegi bat dauka. Bueno, bi gauzak. Segon deskafinoz dago, Juri. Desente daude gainera. Pentsatzen nuen ez. Fuels the fire inside me. Will I always feel? Esan musika oso politxe aukeratu duzu, gustatzen zait. Pelukiriko horretara joan barko dut. Ez, hau ez da pelukiriko, Raila Montan, hau bigarren kafean asontzuten dugu. Raila Montan da, entzuleok, igual azken hamarkadetan agertuen artistarik onenetako bat. Increíblea. Entzun. Lehen aipatu dut biografian, hemen aritu zinela eroen itxasontziari buruz hizketan, eta ez dakitola labur konta dezakezun zer den zeirutzen zait, oso polita, abentura polita biziko zenuela, eta lehen esan duzu zure errautxak munduan zehar barreiatzea, nik uste dut igual Amaiak ere baduela honetatik, edo eroen itxasontzia bezalako proiektuetatik. Bai, bueno, errautxena Euskal Herrian geldituko litzake. Begira. Baina, bueno, bai, bizi zanuen abentura hori, momentuz nire bizitzako abentura, bueno, ez da zaila, handiena izatea, eta bueno, bueno, zoroen itxasontzia da, bueno, ja ez dago uretan, baina uretan egon zan bitartean, antzerkia eginez eta, bueno, konbibentzia baten bitartez, mugituz zijoan itxasontzi bat, eta alzuen enean antzerkia eskaintzen eta egiten. Berriz ere horrelako abentura batean sartuko zinateke? Oraintxe ez, ez, nik egin bere momentua izan zen. Bai, ez. Nitzake ausartuko orain. Begira? Ez. Bueno, gauza bakoitzak bere garaia duelako, esan. Bai. 30, 35, 40 izan dugula. Bajak zaten. 52 hertz aipatu dugu, hitz egin dugu bakardadea ez, eta zuk esan duzu desio ez dugun bakardade hori edo antzezlanaren bidez. Nola gonbidatu dezakegu jendea antzezlan hau ikustera? Bueno, alde batetik, iruditzen zait oso gaur egungo gaia dela, eta, bueno, pertsonaiek alde batetik edo bestetik, nik uste dut posiblea dugula danok nonbaiten identifikatuta sentitzea, edo gertu eukitzea olako egoera bat. Orduan, alde hortatik, gero ez da bat, bueno, ez dakit, badauka umorea ere, eta badauka xamurtasun handia. Orduan nik uste bidaia polita dela, eta orokorrean, jendea gustora, bere jendearen erantzuna ona izaten ari da. Orduan, bueno, nik uste, nahiko arrazoi dela. Nik konbentzitu nauzu. Orain dut mine ematen du, baina ez dago gure esku. Ta orain heldu idaztu estu. Ez nekien ordua esan bartzen idan ja. Ez, bale. Amaiak jarraituko du antzerkian ziur, eta gauzatxoak sortzen ere nik uste ikusiko zaitugula. Badago zerbait oraindik hor egitea gustatuko
Bai, antzerkian jarraituko dut. Gero, klaseak ematen ditut, hori da errealitatea, eta horrek ekonomikoki ematen didan oinarriarekin. Eta bueno, horrek ere, egia esan azkenean, asko ematen ari zait, asko ikasten ari naiz. Umeekin hor, antzerkiaz eta beste gauzez. Baina, bueno, bai, sortzearena egia da pixkat utzi nuela, eta noiz beika sartzen zaidala pixkat, ezakit, falta zaidala, beti nago bat edo zerbait eta, osea, ez dut denbora asko gehiegi pasatzen nolako zerbait euki arte, baina egia da momentua luzeatzen denean igual faltan botatzen hasten naizela. Eta bueno, egia da gero denbora ere okupatu dudala beste gauzekin eta hori gertatzen da, bueno, beharrik ere ez daukadanez, pixkat hori da. Orduan, ez dakit konfor egoera batean nagoen eta hemen ateratzeko, baina, bueno, momentuz horrela noa. Bale, da, iritsi behar badu iritsiko da, eta aurkituko duzu zirrikitutxo hori. Hori da. Entzuleok Eguerdik Amabietak pasatxo dira eta guk agurtu egin bartzaituztegu, datorren astelenean bueltan izango gara, Amaia Irazabal, mila esker gaur gurekin izategatik, eta nahi duzunean hartuko du beste kafe deskafinatu bat. Zuei, mila esker. Oiana Maritorenak enbe bi aste barru ikusiko zaitugu, datorren astean Durangon izango baikara. Goiuri zeizaran, di astelenera arte, eraman liburuak, nekazal turismo hortara. Asko daukau irakurtzeko. Entzuteko. Entzuleok, bagoaz, informazioaren txandorain hementxe naiz irratian, astelenera arte ondo izan, asteburu ona pasa. Aio! Keep calm and bigarren kafea.